Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta bereziki gaur gauean 3 erregemagoen gamelu eta zaldientzat jakiak utziko dituzuenei. Badatoz Meltxor, Gaspar eta Baltasar gure herrietara. Olentzero mendira itzuli zen, eta orain erregeen txanda da. Hala ere, ez dakit nola iritsiko diren. Hotza, euria eta behar bada elurra izango dira nagusi arratsaldean Euskal Herrian. Baina magoak dira, beraz kezkarik ez. Iritsiko dira, iritsi behar duten lekuetara. Hau da, gurera ez, irratsaio honetan bi urriak dira eta denak. Aire. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh. Egun hauetako ohiko galdera hauxe izaten da. Zuek txintxoak ala gaiztoak izan zarete aurten. Eta sailkapen hori hezkuntza kristauean oinarrituta egon arren, Meltxor, Gaspar eta Baltasarren omenez, gaurko efemerideetako protagonistak ere horrelaxe salkaituko ditugu. Gaiztoen zerrendarekin hasiko gara. Lehenengoa, Baltasar. Bueno, nola egongo da Baltasar bera errege mago bat gaiztuen zerrendan? Ez, oiana, erregia ez. Baltasar, Gazon. Zeharo gaiztoa. Gaurko egunez 1983an ez ezagun batzuk egin irratiaren antena saboteatzen saiatu ziren. Baina gure aurrekaria den irratiak emisioan jarraitu zuen 1988ko uztailaren 15 arte. Egun hartan irratia eta egunkaria itxi egin zituzten Baltasar Garzón epailearen aginduz. Banik txintxoen zerrendarekin jarraituko dut. Ezin zuen beste modu batera izan. Hori da, eta Oiana gure txintxoa. Bost emakume aipatu behar ditu jakingo batzenu. Las Rojes de Esmolinar, Aurora Picornel, Catalina Flaquer Pascual, Antonia Pascual Flaquer, Maria Pascual Flaquer eta Belarmina González Rodríguez. Ekintzaile feminista eta komunistak ziren eta justunen sindikatuko kideak. Gaurko egunez, 1937an, falangistek 5 erail zituzten Mallorcan. Espentxetik Monturiko komentura eraman, torturatu eta fusilatu egin zituzten. Aurora Picornel ziur zegoen hil egingo zutela, susmoa zuen behintzat horregatik bere lagun bati hause esan zion. Hiltzeran aramate, Maria Luisa. Begira, arilko hau eramango dut. Bihar biziri jarraitzen badut, nagoen tokian nagoela, helarazi egingo dizut. Baina arilkoa etzen sekula iritsi. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola. Bi urrien zerrendaren txanda da orain. Ui. Bai, gaurko egunez jaio zen Michel Navarra, Upatri Nostru, Siziliar mafiako kide boteretsua, gaizkileen artean gaizkileena. Eta 1958an hil zuten 84 tiro jota. Harpasak. Bada, begira txintxoen zerrendarako gaurko egunez jaiotako Giuseppe Impastato, Siziliako politikaria eta irrati esataria, Siziliako mafia salatzeagatik ezaguna. Jarduera kulturalak antolatzen zituen musika kultura deituriko talde bat ere sortu zuen 1975an. Urtebete geroago, Radio Out irrati libre autofinantzatua eratu zuen, eta Onda Patza irratsaioa egiten hasi zen, mafiako kidez eta politikariez iseka egiten zuen programa satirikoa. Cuando se trata de una mujer, tengo mis convicciones, no
eta opariak merezi dituztenen zerrendako beste bat, gaurko egunez jaio zen Foruk Farrokhzat Irango poeta eta zinema zuzendaria. Emakumezkoen ikuspegitik persieraz idazten aitzindaria. Gazterik hasi zen poesia idazten, 13 urterekin. 16rekin ezkondu eta 21 urterekin dibortziatu egin zen, eta beraz semearen zaintzan kendu zioten. Arazkero oso gutxitan ikusi ahal izan zuen, eta gain mingarri hori bere poesian landu zuen. Hauxe duzu nire azken lokanta, zure kumaren oinetan. Garrasi basati urratu honek, egin dezala durundi zure gauen zeruan. Aurkitu gaitzala baster eskutu batean, zerua karnasten du isiean. Baina 3 errege magoek gaizoen zerrenda nahi badute, eska diezaietela Loretta Preska New Yorkeko epaiari. Jeffrey Epstein auziarekin lotutako 2000 orrialde baino gehiago desklasifikatzeko agindua eman zuen atzo Preskak. Hau da, ustez, Epsteinek antolatutako sexu abusuetan parte hartu zuten jendearen izenak. Desklasifikatutako dokumentu horietan Ingalaterrako Andres Printzea, Bill Clinton, Stephen Hawking edo Donald Trumpen izenak agertzen dira besteak beste. Hala ere, horrek ez du esan nahi agertzen diren pertsonaia guztiei delituak egozten ari zaizkiela. Jeffrey Epsteinek bere buruaz beste egin zuen 2019ko abuztuan, Manhattango segurtasun handiko espetxe bateko bere ziegan, bere sexu delituen epaiketaren zaintzegoela. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan. Entzule, txintxoen zerrendan bazaude, agian Izaroren kontzertuetarako sarrerak eska ditzakezu. Atzo kursala goraino bete zuen berriro ere eta Goiurik kronika txiki bat ekarriko digu. Edo eta txintxoen zerrendan bazaude antzokietarako sarrerak eska ditzakezu Laura Penagosen antzezlanak ikusteko. Kafe hutsa hartzera etorriko da gurera gaur eta asko du kontatzeko. Edo txintxoen zerrendan bazaude ordenagailu berri bat eska dezakezu. Unai Elordi Hidalgok 2024an datozen berrikuntza teknologikoen berri emango digu. Zibersegurtasuna, adimen artifiziala, errealitateara egotua, blockchain. Edo txintxoa izan bazara, bidaien bat eska diezaiekezu 3 errege magoi. Agurtzane belauntzaren dator gurera. Eta bidaiei buruzko iritzi eztabaidagarriak izango ditugu berarekin izpide. Berriro sarretuko gara, hau da martxa. Eta bihurria izan bazara, ez da zer pasatzen. Bihurrien zaleak ere bagaragu. Bai, aztu gaizkiaren eta ongiaren binomioa, eta izan gaite izan denok pixka bat bihurri. Baina pixkat bakarrik, bihurri. Pasagabe, gaizkile gehiegi dagota munduan. Urtarrilak 5 ditu gaur eta ostirala da entzule, ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, neguaren alaba. Oiana Maritoren agen bekezkauta dago, eguraldi txarra datorrelako edori Goiuri zen. Egunon, Oiana! Egunon! Beraz, optimismoaren alaba orkestu balin badugu, neguaren alaba orkestuko dizuegu Goiuri ez eizaran, egunon? Ui! Egunon... Egunon? Zagitua. Oiana, horrela, egin bara dugu saioa. Bueno, gukingo deuz, animatuko deuz, seguru, ikusiko zu. Egunon! Vale. Eta izketan ari zeizuena Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 686 garrena du, 7garrena gertu, 700 garrena barkatu gertu. Goizak 10 eta 16 minutu ditugu, ondo pasata gainera. Eta urtarrilak 5, gu 3, zuekin milaka. Eskerrik asko, hor bestaldean egoteagatik. Naiz irratian zarete, bigarren kafean.
zerua elurte zina zait neua sandaliak ez dituzu kendu urtaro Ba, sandaliak entzeko garaia iritsi da, bigarren kafera eta Euskal Herri osora ere. Gaur hotza, bihar ere bai, igandean gehiago astelenean hotza gogortxu eta datorren aste guztian zehar hor txibiliko gara 0, 1, 2 gradu buelta horretan. Minimei dagokienez, negua badator bazuen garaia ere, iaia negua agurtzerako iritsi da negu giroa, baina, aizue, elur pixka bat ere gertu izango dugula dirudi eta horrek ere ematen dio bixipoxa negu garaiari, ez da? Bueno, esan du nik iaia agurtzerako ez, negua orain txasiko da, ez? Duela egun batzuk hasi zen. Bai. Beraz, dagokion tokien ari da. Hori da. Ia da, badugula sentsazio udazkena, garaibateko udazkena baino epelagoa izan dela, eta horrek nahastu nau, baino bai, negua hasi berritan dugu, eta negua gainera badu baikortasun hori, ez? Argia gero eta luzeago, eta zu berriz ezara ausartzen. Eta guk zuekin maite duten tarte honi, parte eman behar diogu, hasiera eman behar diogu, leku egin behar diogu, eta Oiana Maritorenak gen bere norpegian irakur dezaket, bere maite duta dagoela, azterketa bezperan apunteak zabaldu ez dituen ikaslearen modura. Pixkatxe bat, baina, bueno, zeo zer bururatuko zaigu. Maite dut, niretzat 2024a zerbaiten amaiera izango da, propaganda pixkatori marko dut, ezta? Tomasen Abenturaken azken urtea izan delako, eta egia da, urtarrilaren 2an, estrenuarekin hasi genuela urtea, eta maite dut ikusten dugu danean, ez, emanaldi hauetara jendea nola etortzen den, eta zenbat disfrutatzen duen, eta betez ere nire lagunak ere bertan ikusten ditu danean. Kriston emozioa ematen dit ikuslegoaren artean jende ezaguna dagoenean. Askotan lotxa eta eman izan dit, baina azken aldian emozioa ematen dit, eta emozio positiboa bezala, eta asko disfrutatzen dut ikusten ditudanean, nire kuadrillakoak, edo beste lagun batzu bapatean sorpresan edo ez ustean hortxe daudenean, eta beraien umeekin, eta disfrutatzen, eta zerbait politia egin degunaren, ez, seinalea denean, eta asko maite ditut momentu horiek, unkigarriak izango dira urten uste dut momentu asko, baina emanaldian zehar disfrutatzen dugu eta umetxoak pozik ikusten are gehiago, beraz, hoxe maite dut. Gure arteko bide bareak bi urte bete dira ustu ninduzunetik. Goiuri zena zure maite duta? Nere maite dutak nola ez, zer ikusia du atzoko Izaroren kontzertuarekin, atzo Izarok kursala berriro ere bete zuen, lepo, eta izugarra izan zen kontzertua, baina gero kronika txiki bat egingo dut, tartetxo bat balin badaukagu, orduan ez dut Izarori buruz hitz egingo, gaurko nere maite duta eskaini nahi diot Garazi Esnaola Balerdire. Garazi da Izaroren teklista, Garazi da Lizartzako piano jolea, musikaria, eta nire ustez, Euskal Herriko pertsona liluragarriena. Hau da, Garazi jotzen ari denean, berari begira hasten balin bazara, ezin dituzu begiak beste kendu, bere gainetik kendu. Da, Garazi ikusten hasten zarenean, akabo. Ez da beste inor existitzen. Da Garazi. Ze, hipnotizantea da ikustea Garazi pianoan. Eta beraz nire maite duta berarentzat. Rezkoak dire, son de mentira. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Hemen bereziki luzitzen da, Garazi Esnaola. Bueno, eske gero gaina dauzke. Ile guztia, flo guztiarekin. Iek iskurra nola mugitzen den, jotzen duenean piona, zora garria. Nere maite duta, ez da egite oso ondo nola zeinio zerri, baino atzoko anekdotatxo bati eskaini nahi diot, entxegua genuen, esan ezin taldekoek,
apirilaren 12an Bonberrenean joko dugu, eta antxe elkartu ginen saiatzera, eta ordu erdi lehentxeago edo Janire Arantzabek idatzi zuen, esan ez darria pixetola daukat, eta kafeat hartzera joan bazarete lehenago, ea baduten, zainmin infusioren bat, bueno, Janirek entzun zainmin esan, jengibera esan zuen, baina guk hemen Juan Ignacio Artxagak erakutsi zigun hitz zoragarri hori edatzen jarraitzen dugu, eta zainmin hitz ederraskoa da, eta gainera oso errex uler daitekena, ze zainmina duen oro min xamarra ere bada. Eta esan nien, bueno, etxean nago, nahi baduzunik badute zainmin etxean, eta prestatuko dizun momentu batean. Eta banuen etxean egositako zainmina kaso batean frigorifikoan, baino egun batzuk bazera matzan, eta pixkatola, ez dakit, lizun sentsazio hartu nion, nola, lodi xamar zegoen, eta bueno, pixkat atzeratuko naiz, egosiko dut, eta bueno, zuritu nuen zainmin puxka bat, txikitu nuen, egosi nuen, eraman nuen, limoi pixkatekin, eta bero, irakiten egon zelako, talaxe botila batean sartu nuen. Eta hemen dator kontua, botilak, zuen, agurtzan ebelontzaren ere gurekin denez, agurtzan egunon. Botilak bazuen garaibateko lakasera. Goatzen zeateola gomazko tapoia eta gero burni batola klank egiten zuena. Horrelakoa. Gaur egun moderno xamar den horietakoa. Nahiko modan daude, bide batez streamingez jarraitzen gaitu zuenei, erakutsiko dizuet, zelen, aipatu dudanean, goiurik etzuen oso garbi zertazari nintzen, baina ikusi duenean konturatu da. Bai. Garai baten garagardoke olako bai. Hori izan barun, zergatik lakasera deitzen zaio, baina lakasera marka bada, ez? Baina uraxe zen nik uste zierre hau gehien erabiltzen zuena, ez? Gero egia da, garagardo hola klasiko batzuk badaudela, belgiarrak eta... Gaur egunen baina nik guatzen naiz, ni txiki nintzenean olako zirela garagardo boteiak. Eta antxe, emanien botila da, gehatu zan behidat, nola le txirikitza. Eta horka bagera, Imanol Rubio pixkan ere belonalitik gertuago dago, Arrira eta pixkate Janirenetik gertuago, eta Imanolek esan, ez eakutsi, molda da dila ez da. Eta parra batzuk egin genitun, gai horren kontura, eta pentsatzen, egia da, guretzat, nire belonaldiak umetan edo nahiko natural ezagutu genituela, eta gauza askok zugutela. Baina gaur egon bada pixkat hori, etxerako oparien eta etxean botilla frigorifikoan kristalezko eukitzeak duen xarma hortan, topa daitezkeen gauzak, ze bestela edarietan eta ez da osoikoa, ez balin bada zerbeza bereziren batean, gaur egun, zeramikazko itxura duen, kristala izaten da, beire izaten da, baina zeramikazko itxura duen garagardoa eta hortxe klunketa. Baina baita, grazia egin zidan, eta horixe da gaurko nere maite duta. Ondo iruditzen bazaizu ebintza. Oso ondo. Bagoaz aurrera. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, nork erakutsi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri deun bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zain dagoenaren damua, ez jakintasuna amua, etiketak ez du ordezten errespetua, sua, no. Agurtzan ebelontzarani alare galdetu beharko diogu, zein den bere maite duta? Deseatzen neon. Kontai guzu agurtzan ezein da zure maite duta? Bainigo, nik maite dut bat nekarren, baina aldatu indet, zen maite dut asko ditut, baina zainmina aipatu duzu, da gustau intzait izen hoi, eta zainmina gustoko dut, infusioan eta jakietan. Baietz. Aize harradan. Eski gauza eharretan eharrena. Bai, bia, nire maite duta da, zainminarekin pixkan lotuta, maite dut jendea etxera gonbidatzea, bai? Hau da, gure etxea da ostatu moduko bat, bai? Orduan, maite dut jendea etxean eukitzea, maite dut jendea etxean ongi sentiaraztea, baina trukean eskatzen diet egin dezatela gehien maite duten platertxo hori. Epa! Orduan, maite dut hortan, etxean izaten ditugu hango eta hemengo eta aruntzagoko, jendea, eta azken gonbidatuak egin zegun beraz da asiarra, baina janari asiarra intzigun, eta janari asiarrotan zainmina zeon, plater guzitan. Eta orduan maite dut jendea jasotzea, baina maite dut jendeak ere nire etxean zaintzea,
eta plater esotiko hiekin nolabait ere bidaiatzea, eta batzutan Asiara, beste batzutan Italiara, eta beste batzutan Euskalonora. Ze ona. Guk bidaiatu dugu, sukaldaritzaren bidez agurtzan belauntzaran etxeko Bai. ostatu horretan. Egia da. Baina Espaldi, bai, errepikatzeko Horrek izan nahizu, Ulertu ezu, ez da, agurtza? Aizu, nahi zuenen? Vale. Nahi deunen, venga, jo jarriko du itzordua. Ida, oian azuri dagokizu, orain gontan. Aurrekoan, itzordua Faribas, ez... Platereitea? Oien eiketua. Bigarren kafearen ordezkaritza komitea osatzea. Aurreko hartan Faribasi jan izan zen. Bai. Ni preste, hortako, bai, osatuko du. Oiana jale hona da gainera. Oso. Abai. Ez da bat ere mizkina. Batez. Ez. Sukaldian hain ondo naiz moldatzen, baina jaten primeran. Hoxe jale hona da, bueno, jale hona izatea, ze askotan sukaldean ez dienak oso abilak, gero mizkinak izatea. Begira, ez da kasua. Ez, gauza txarra da mizkin izatea, Oso txarra. Eta inguruan mizkinak izatea. Okarraua da, oi? Kerraua. Sufrimendua da, bai. Esango zenukete mizkina izatea bidaiatzarekin sendatzen dela. Hori da beharko luke. Hori da oso lotura ona, goiuri, baina esango nuke pretentzioso xamarra den esalero. Bai, porque, ignorantzia bidaiatzearekin sendatzen da, edo asko irakurtziak sendatzen dut, bueno, barkatu, nik ezagutzen dut, asko irakurrita bat ere jakituna ez den jendea, asko bidaiatu, eta bat ere buru edo pentsamendu irekia ez duen jendea, beraz, bere kabuz ezerk ez du egiten. Baina, bidaiatzeari buruz aritu behar dugu. Ara? Bai, bidaiatu egin behar dugu, eta bidaiatzearen inguruan esaten diren gauzei buruz. Hori izan zitekeen bat, baina badauzkagu beste batzuk prest, eta, botako ditugu pixkanak ez dago, Juri? Noski, azken egunetan, nabari da jendea oporretan dagoela, eta orduan ordu gehiago igarotzen dituela Ixa edo Twitter sare sozialean. Ze ez da bai da... Ixa gauza bera da, ez? Ixiliko nahi. Bai, obe. Xei dezagun. Eta badakizue Ixan edo Twitterren, ez da bai oso ohikoak direla, baina iruditu zaitezken egunetan, gehiago izan direla. Eta orduan pertsona batek jarri zuen, argazkitxo bat, bertan Lisa Simpson agertzen zen, eta esaldi bat handian, zela. Bidaiatzeari buruz inork onartzen ez duen iritzi bat bota ezazu, mesedez. Eta orduan jendeak, erantzun egin du, eta orduan nik aukeratu ditut batzuk, eta nola gure bidaiari profesionala den agurtzan, bere iritzia jakin nahiko nuke. Lehenengoarekin hasiko naiz. Ara, beldurtu naukezua. Bida. Bota. Bidaia ona izango bada, gutxienez urtebete lehenago hasi behar da antolakuntza. Tiketak erosi prezio onak izateko, ibilbideak eta joan etorriak optimizatzeko, ekitaldiak aprobetxatzeko, gozatzen ez duenak gehiegi improvisatzen duelako da. Hau, bidaiari profesional gisa, zer iruditzen zaizu? Gozatzen ez duenak gehiegi improvisatzen duelako da. Hor ja siletik ero inezia. Nei ja, esan dezunen, bidaia on batzen seinale dela, urte beterenago ja bidatzen, Jesus, hoi estresa bidea, nei ja estresatu inezia horrekin ja, ni ja, ez nago ados, baina, berakola uste badu, ondo, ni kontrakoa naiz, horrek ez du esan nahi nerea ona daniken, baina niri estresatzen hau pentsatzeak hemendik urte beteran. Nua jongo nahi zen, bidaitxarterak zenbat balio zuen atzo, eren egun, eta hemendik 2 hilabetea ze estresa, zertula 3 hilabete 300 merke gozien, da oin, ke estres, ez naiz ni hori, bale? Eta ze ikusi eta ze, hori niri irutu zait pixkat, nire iritziz, pixkat, programatu egia, bidaiatzeko modua, baina batzuk hori maite dute, dena junde ikusita kontrolau, nahi bestelakoa, niri, pixka bat, improvisatze horrek ematen dit, bisiposa, ez, orduan, hori datzen entzako hori balimada bidaiatzea, hori da, ez, hori da egia. Hori da, berak esaten duenan. Bere egia. Erabiltzaile batek, berarentzat bere egia hori da, berak esaten du, ona izateko gutxienez urtebete lehenago hasi berdela antolakuntza. Urtebete hastegienak biajaten lanen ez dura lan asko iten da. Aspartuta da beta denbora. Nei esaiazu, nik ez dagoa denborarik. Da batzuk, nire tokatu zait, nik bidai gidaria izan naiz, eta batzuk etorri izan dia,
eta bidaigidera izan da, etortzen zian... Beraien planinak india. Interneten Eta topatu ni pentsatu zutenekin. nun, honek ez dik lan asko iken belanen, porque, claro, esango jazu nahi nundik, osea, ordaitzen dute bidai organizatu bat, eta gaina organizatu egiten bidai. dute. A ber, baina esatet, Jesus Maria eta Jose, hau denboa pasatzeko gogoa. Baina, izu, bakoitzak denbora pasatzen du, baina nahi du idun bezala. Ni lehiote bidea igual otenez, baina, bueno, ba... Gero bada kontu bat, eta da, bidaia prestatzeko lan horietan gaur egun interneten spoiler pila egiten dituzu. Bai, hori ere egia da. Lekuetara iritsi, eta dena ikusi duzu, Bai. gainera ikusi duzu, Ui, ba. fantasiazko argazki Bai, hori batzutan, da, edo zoragarrita, errealitatea. hau zan? Bai, Ui, ba. Ulisse sindromea sartzen zaizu, Ere, eta... bai. Gio, zea, sekulako ondart eta atzekalden zea edifizioz beta. Un miseri, eta nik uste nun bakarriko gonitzela, ba, ez. Bai. Hori gertatzen da, ez, baina nik, hori, nik uste dute bai, badula zer ikusian nolabait norberarekin, ez? Orduan, batzuk maite dute, edo behar dute kontrol hori, oso ondo. Naizun oso ondo, baina niri sorpresa faktoreak inigo dio bezala asko betetzen hau, ez? Eta askotan ere tokitera iritsi, eta, bueno, bertako jendeak zer dion, edo ez, azten geha behidatzen, jatetxeriko benak, batzutan, ez, ni uste dute bai, batzutan gure sena ere galtzen ari gala, beste batun eritziaren, ez, edo izarroien arabera mugitzen gela, ez? Bueno, batzutan ondo dago itea, baina beste batzutan bai, venga, oporretan gare edo bidaiatzen ari gara, ez? Goazen lasaitzea. Hori nire iritzia. Beraz, bidaia ona izan daiteke, naiz eta 3 aste lehenago antolatu. Jesus, neska. Edo egaldian bertan hor ze pentsatzen jutia, ez zenbatetan, hori? Bai. Ni gusta ez daitez pixkat herrialdearen historia eta background hori ukitzea, eta hori askotan hegazkinen bertan egiten dut. Interneta galdu aurretik ibiltzen naiz hor gauzak deskargatzen, kopipastiak egiten edo pantailazoak ateratzen, eta gero hegazkinen hor ibiltzen naiz, pixkat ulertu nahian, ez? Historia eta zergatik hau eta zergatik bestea, eta hori bai. Gauzaiek ondo. Baina, nik ere sorpresa faktore hori oso beharrezko sentitzen dut. Are gehiago, urtebeteko margenarekin bidai bat antolatzea, ez da, hilabete lehenago ere. Bai, eta gero egia da, ezberdina dela, ez, taldean bidaiatzen baduzu, edo bakarrik bidaiatzen baduzu, gehienetan bakarrik bidaiatu izan dut, eta orduan, egia da, lausotasun gehiago duzula, ez, daukazula aukera, gauzak zain ondo ateratzeko eta aukeratzeko, eta igual taldetxoan gauza batzuk lotua eraman bar dira, loan honegin, eta olako kontuak, ulertzen dut, jende gehienak nahi izatea lotuta izan. Nik egin izan dut hori ere lotu gabe bidaiatu, eta Santiago de Chileko zentroa iritsi, eta pentsatu, hemen loitengo legun batean da, eta, ez dut esaten horrek horrela behar duenik, baina beste muga behintzat uste dut ez dela onegia. Eta gero ere diozu bezala taldean bazoaz, egia da, horrek eskatzen duela igual programazio gehiago edo ez dakit, imaginatu, zure atxeta mai izan dizula, jun behar dugu ez dakit noa, eta, iki igual behar du, norekin zoazenan arabera. Baina, ni ez daiz oso zalea asko programatzea. Inigo dio bezala bakarrik asko bidaiatu dutelakor, eta bidaia ere intensoago iten dola, ez? Ze pasako da bihar, nuningo ez biharlo, ez? Horrek niri betetzen hau, baina, haizu. Eta gero jatearen inguruan, eta ez jatetxe honenak, eta ados batzutan ere, igual behar duzula, ez? Buruari kapritxo bat eman nahi duzu goimaiako sukaldaritza daztatu, edo bertako goimaiako sukaldaritza. Baina batzutan atzerrian ere ematen dira, ez da egite, inungo Google edo TripAdvisor puntuaziorik izango luken lekuetan, xarma ikaragarria eta oso janari ona dastatzeko aukera, edo giroa oso berezi izatekoa. Nik gogoan dut azken bidaietako batean Georgian azken gaua, eta oso berandu egin zitzaigun, aeroportura goize itxibar genuen, eta ez dakit mendi ingurutik gentozen, hiriburura. Eta antxe geundela goze eta gaueko 10:00 11:00 eta inguruan dena itxita, eta esan, nizarra jatera noa, eta lankidekin egon, haiek ez, eta kotxe hartu nuen, eta hor bila, eta olako batean, topatu nuen argitxo batzuk, bideska kutre bat, kamioi mordo bat aparkatuta, kamioi gidarientzako lekureitako bazen, erdi uralita, erdi plastikozko txabola bat, eta artean bertako txamponik gabe. Ara. Eta sartu nintzen, eta galdetu nuen, kredit karron hartzen zuten, ze beti ez da onartzen, eta esan zidan ez. Eta esan, ados, eta esan zidan, ez, eseri, ez daukate, hau dena, ez da ingeles, georgiar, euskalo ze festa, Google Translator, eta hilasei, esei aior, eta jantzak.
Hemendik gozek ez izateako, Tapake amazak. Ostra, eta hantxe kontuan goan dut bihurtu nintzela pixka eta atrakzioa. Ze beraientzako zango, atzerritarra hau hemen galduta zer dabil. Eta jendea urbiltzezan hitz egitera eta galdetzea, eta nijo egon naiz hemen, eta eski lehiaketa batean, eta hau, eta berak hortxe, eta itzulpenak, eta argazkiak atera zizkidaten, ni konturatu gabe, gero bidali zizkidaten, eta bueno, eta horrelakoetan, pixkat, gauza oso bereziak gertatzen dira, janare goxoa zegoen, aragi parrillako, aragi puxka batzuk, eta arroz pixkat, ez da izertzen, baina, ez utzi bar dela, utzi bar zaiola bidaiari ere gertatzen agertzen, eta mila kontu gertatzen dira. Tarteka gauza batzuk igual lotuta eukita ere. Bai, noski. Hori zerionean akordatzen ez azkeneko bidaian Portugalen baginela hortxe kostalden da. Nere zemek esateu, ama krokete usaie, da horrek esan nahi du parrilla dala, parrillan badaula, baina are kroketa, dena kroketa jarentzako, eta esan, no usaie parrillan, eta halako baten, usaimenari jarraituz, iritsi ginen, jatetxe batea, zegona olako, ondartza, hau da, itxasuan ia zintzilika, eta, jendez betea zeon, esan, hemen txekan behar deu, da ziurrenik, bidatu izan manu Googleen agertuko zala jatetxe hori ez, eta oso ondo jan ginen, eta berriz itzuli ginen, ze ondo jan ginen. Baina, senari jarraitu ez, eta usaimenarekin ez, parrilla usaiarekin, baina areño iritsi ginen, eta zetoki goxoa, zetoki polita, eta ziurrenik, egongo da, Bai, izango da oso errex topatzea, baina nizuk topatu zenun nahi gabe. Bai, eta orduan, usaiakin topatu zenun, usaimena ere ez, martxan jarri eta tokiak bilatzea eta nolabait ere bidaiatzea modu hortara. Izue, Goiuri Oiana, badago esaldi bat orain agurtzanek esan duen honi lotuta, inoiz esan didate Euskaldunak omen gara oso norabait bidaiatu eta behin jateko toki bat fitxatuta egunero antxe. Errepikatzekoak. Ja, nire errepikatu izan dut, bai. Ez, Goiuri? Nire asko gustatzen zait leku berriak. Nire ere bai, baina errepikatu dut. Bai. Batzutan izaten da pixkat etxe edo base, ez? Bai. Gaur presaka gabiltza bidaiatzen auta bese zeiz eta ez dut deskubrimendurik nahi. Bai, hori egia da. Lehengo eguneko etxea. Bai. Mariaxunen jatetxera. Bai, nik uste bai badula igual zerbait horrekin zer ikusi ez. Zoazela berriz toki berdina eta nola baitere ezagutzen zaituzte eta gertutasun horreke bai ematen du. Bexasko ematen du horrek bai. Bai, eta ikustezunen nirriparrea ez, sukaldaria edo zerbitzaren arpegi esatuz, etxen atxok, ez? Zakurren ipurdi, baina, ez? Netxien sentitu, ez? Horrek ez esan nahi, hori. Nik uste honek esaten zidanean, esaldi esan zidatenean zela gehiago, Euskaldun eta jale ez oso irekiak, ez dut zango mizkin, baina igual munduko sukaldaritzarekin eta ez dut jangota, pixkate leku bat topatu zuten, italiano bat, eta italiano munduko ze puntutan, esan duen, hau janari hau guztua jango dut, eta bestik ez du probatuko eta. Oiez. Venga, jongo beste iritzi batekin. Vale. Bota Goiuri. Bidaiak 4 egun baino gutxiagoko iraupena badu, estres gehiegi sortzen du, hau da, iraupen motza delako eta gauza asko egin nahi dituzulako agian, eta 10 egun baino gehiagoko iraupena badu, etxearen falta somatzen hasten zara, zure herriaren falta somatzen hasten zara, beraz, bidaia iraupen ideala 7 egunekoa da. Bueno, bale, netzako ez. Ja, netzako ez. Nei 4 egunek estresa, 4 egunetako bazoaz tokin batera ere, gauzak lasai hartzen jakin beharko ibo. Jata estres baten ibili behar dutuk egunetan, ez? 4 egun imaginatzen ez, imaginatu, bazoaz izabara. Ni ez nahiz ibiltzen lepo hautsi beharrentuk eguzek ikusten ez, lasai, gosaldu, mendia jun, lasai. Askotan irute zait, bidaiatze horretan ere, gure eguneroko velozidade hori aplikatu nahi dugula, eta, momentuak daude, tempoak daude, batzutan 4 egun dia, eta behin esan du 10 egunetik aurrea etxetuta zaztu, ni orduntxe hasten ez disfrutatzen. Orduntxe hasten ez etxekotaz, ez? Orduntxe hasten ez, ondo zeudek eta hasierako pena hortan ez, hau pena amata hemen utzi beharra baina, ondo zeudek eta ni orduntxe hasten ez, eta nik uste gaina hasten ez zela herrialdea gozatzen, 2. o 3. astetik aurrea. Ja nolabait, Dios, ja badakit zeskatu garraten jateko, ja badakit nola hizkuntza ere askotan badakizki ja hitz desente batzuk eta... Orduan 3. astetik aurrea
ni bertako sentitzen naiz da beraiek ni ez ikusi bertako. Ulertzen dut, auzo sentsazioa daukazu. Bai. Kaleak eta ja pixkat ezagutu. Eta... Bai, seguridade pixkat herrialdean, ez? Eta edo bakizu ja autobusean nola sartzen da nola ordaintzen da, ja bakizkizu ja kode batzuk. Orduan ja, bueno, Jesus ze jende ezberdina gauden, ez? Den munduan, ez? Edo... Pentsa. Aipatu duzu, bidaietan batzutan nahi dugula gure egunerokotasunaren velozidadea bidaietara aplikatu, baina nik uste dut izaten dela, are azkarrago nahi dugula. Osea, ez dela ez da zure egunerokotasunaren abiadura handiagoan nahi dugula. Esnatu oso goiz ikusteko alik eta gauza gehien eta oheratu berandu baita ere bestela denbora ez duelako ematen, ibili sekula egin ez dituzun kilometro kopurua dena ikusteko checklist modura ez, ikusi dut hau eta txak eta horrek niri ere sekulako estresa sortzen dit. Neri ja estresatu nazu? Nik pentsa. Batzutan pentsatu izan dut justu kontrakoa, alegia 4 egunetarainoko bidaia tamainan, eta bestela ja pare bat astetik gora. Bai. Batez ere jendeak igual, hiri bat ezautzerakoan, ez? Nik uste, hiri bat 4 egunetan edozein hiri, bueno, akaso, ez da egiteango da New York edo hiriren bat, 4 egunetan hiria ikusi duzu, sentitu duzu pixka bat, hortik aurrera, hiri hori bizitzeko asteak behar dituzula. Eta 4. egunetik aurreran, bueno, bai, baina, ja, hiria pixkat, akaso ruta bat egiten ari bali mazara, izan daiteke ez, baina, bai, nik 4 egun hori hiri bat bisitatzeko edo hiri bat eta inguruko herri bat edo, nahikoa direla iruditzen zait ikusteko. Bai. Bizitzeko 10 egunek ere ez dizu ematen. Orduan, bi astetik gorako bidaiak behar dute izan, ez? Niretzat, bidaia pixat hasten da, askotan aipatu izan dut, arropak lehen aldiz garbitzen dituzunean. Hori badaia egun batzuk igaro dituzu, barruko arropa gastatzen ari dira, eta jakitun ere bazara, oraindik egunak eratzen zaizkiola bidaiari, eta, bueno, eta normalean, atzerrian osoikoak dira, atzerria esaten dut dena berdin balitz bezala, baina orokorrean arropa garbitzeko lekuak topatzea ohikoagoa da. Hemen Euskal Herrian azken urteetan ere hasi dira ikusten, ez? Eta nik garai batean garbigailua izorratuta izan nuen, eta hemen bormak egiten zizkidaten banuelako lavanderiko kuadrilla, ez? Jendearekin. Aipatu zen unez, bai. Baina bidaietan oso momentu honak ematen dira, eta hizkuntza oso ondo menberatu gabe ere, hortxe konbertsazio txiki batzuk, eta ikusi, eta pixkatez, hiriaren ritmo hori, edo goiurik aipatzen zuen, ez? Estres hori de, auta beste da, frena, gazte. Bai, arropa garbitu barragokek. Lavadora zentrifugatzen ari bitartean, ari bidea gaitezea kieto, esan duzu, hipnotizatuta eta gero ondokoakin izketan, da esatezu ez, gelditu ez? Bueno, zuri okerrezpa naiz kontatu zenen azkenekoan lavanderi batean sina besotan hartu zizuela. Kanarietan hori da. Gaina zan garai zita lagura ez, inorekin etzanen fiatzen, da horne bilen kontatu nuen, orduan esanien mese, ez deldu jozu ume honi besotan, eta bai horre initun, bertako ikote los binoseko emakumeak lagunak initun. Ze ona. Eta kantu hau, bidaian zabiltzanean eta iagun batzuk eta arropa garbitzera zoazenean, Berria auzoan zoragarria. Iker Laurobaren Berria auzoan. Ze, bai, da pixkat Berria naiz, etorri nirekin Berria naiz auzoan, eta hortxe badauka, bere xarma gero nahiko erromantiko interpretatu izan du nik beti kantua, baina badauka horri hirietan barrena zenbatzu bizi arkatu behar, eta... Urrengoa. Eta barregarria zeharo. Ara. Egaldia 8 ordukoa, baino luzeagoa bada, business edo primera klase egin behar da, bai ala bai. Bueno, a ver, netzako horre importante izango litzateke, bueno, ados egon daiteke, edo ez, egia esan, businessen joateak eragingo dio prezioari? Zer egiten badio, ni erki gongo naiz, hankak estu inda, merkexego bidaiatuta. Naiz eta 10 orduko bidaia izan. Jesus, handigo gini jeute isinezko gongea, bai, bueno, ari, ez dakide ba. Nik ere ez dut inoiz izan dirua hainbeste, pentsatzeko business bat erreso ordainduko nukela, beraz ez dut inoiz bidaiatu businessen. Ez da nik ere, eta ez dut aurre ikusten egingo dudanik. Ez, eta bueno, bai, bidaiak luzek batzuk izaten dia, baina bueno, nekatu isegu iruztezea, baina Jesus, Marieta Jose, ez da nire,
Atzo, ezagun bati entzun nion, 3 seme dauzka, nahiko txikiak 3, eta bueno, guaino, badoa zela hilabete Tailandiara. Eta orduan galdetu zion norbaitek, eta aizu, 3 seme txiki dauzkazun, eta bueno, galdi luzea, eta bueno, noizbait business edo primera klase hontan edo egiteko intentzia daukazu, eta erantzun zion, bida. Hain geizki pasatuko duten ere semeek. Hain besteko buia ingo dute, hain besteko negar. Ez dut bat ere deskantxatuko, orduan ez dut aprobetxatuko businessen joatea. Orduan, ez dut ez da pentsatu ere egin nahiago dut diru hori aurreztu. Noski baiet. Bai. A ber, nei junezkioz da, tokitik ez junber bestean ez, da turista klasean da, business klasea pasako baliraketeke, bueno, bai, gustoa, baina ez noski, 8 ordu, imaginatu, 8 ordu terdiko bidaia eta business, Jesus, ez. Bai. Honen arabera, pertsonanen arabera, Hola da, ez? 8 ordutik, bera, bosta xola, 8 ordutik gora, beti business. Ez nau kezkatzen asko horrek egia esan. Jo, nik egia esan, gainera egazkinei, batean, aldiren batean pasadu gaizki, ez tegit iritsi, ez tegit nora izan zen, eta Kanadara, behin, eta mareatu xamar, ez tegit zerbikalak edo kargatuta, eta zean, aduana pasatzeko, eta igual botak egin behar sentsazioa, eta oso arraro, behin, ez tegit ze pasako zen. Orokorrean, egazkinek abegitasun sentsazio ematen diate. Ja, gaua iristen denean eta argiak itzali eta faria zerbitzatu eta mantak eta goxuak egiten zaizkit. Eta naiz talorik ez eginez, altxa eta komun inguru horietan egazkin hegaldi luzeetan espazio desente egoten da. Han pixkat luzatu gorputza, gaina altu xamarrak eta luze xamarrak garenok behar izaten dugu pixkate zehatu eta egia esan hartzen diet bere xarma, ez dut esango inoiz luze egiten etzaizkidanik, batzutan egaldiak luzeak dira, baina irakurtzeko, pelikularen bat ikusteko, lasai egoteko, pendiente zenituen barne ez da egite kontutxo horiek paperera jeisteko. Nik gustatzen zaizkit. Nigo zurekin ados, Bai, eta gaina business klasen junezkioz igual eroso egita guztita loin. Total, etxen bezala dauteko, abioien. Pobrea espada kontsolatzen bere buruarekin, gainontzekoen diruarekin kontsolatu behar. Urrengoa, hondartza guztiak berdinak dira. Bueno, hoi idatzi dunak ez du itxu asko hondartzak maiteko, ez dut uste, hondartza guztiak ezberdinak dira. Hondarraren kolorea ezberdina da, batzuk arrizkoak dira, eura batutan turkesa, bestan, gaziak ez, Jesus, ez ba? Batzuetan eraikinak daude inguruan, bestetan ez. Batzutan itxasmuga pare-parean, bestetan mendiak, irlak. Batzuetan olatuak, bestetan. Maria bera geiztan danen auskalon ondagon uraino noa jundan, bueno, ez, ondartan. Bueno, eta hori surflari izan gabe, ikusten ari naiz Unai Elordi Hidalgo dagoeneko gure laborategian, gero etorriko da gurera, eta surflari batentzako ere, pentsa ez, batzuk korala, besteak area, ezker olatua, eskubia, hau indartxu. Olatu bakoitza ezberdina da. Hori da. Bueno. Eta olatu bakoitza ezberdina da. Hoi ba. Ez eta rapatu. Olatu bakoitza, ondartza bakoitzan olatua ezberdina da. Ez? Mundakako olatua eta zarautzekoa ezberdina da. Mundakako olatu bakoitza. Pixkot filosofikoago olatu bakoitza ere datorrena ezberdina da. Bai. Hori izan du ba. Hori izan du ba. Bi irakurketa zeudela. Bai, bi irakurketan jugo. Bueno. Ez gaude ados pertsona honek esan duenarekin, baina, berari aitortu behar diogu, irizpidea zela, bidaiatzari buruz, inork onartzen ez duen iritzi bat botatzea, eta momentuz, hau izan daiteke, ahian, ez da egitez, desadostasun handina sortzen duena. Urrengoa, berez ixamarra, bidaiatzea pertsona argalentzako da. Inoiz txorak dira. Ez dakit nundik esango duen, ez dakit den... Ez dut uste denik ez bazara argala ezin duzu bidaiatu. Pentsatzen dut esan dezakela agian desberdina dela esperientzia bidaiatzen duzunean argala bazara eta ez bazara. Jesus Maria. Nik uler dezaket... Oso kristau sentitzen izan. Jesus Maria eta Jose esan ez, baina... Akaso garraio biden espazio normatiboa zari da?
Egia da, ondi xamarra bazara, nire kasuan, Hegazkinean bertan adibidez. metro 85 kilo, hola, nahiz ikaragarri lodia sentitzen, baina pertsona hola majo bat, batzutan garraio bideak ez dira erosoegiak, batetik espazio aldetik, aurreruntz, horregatik nik ere biznesen ez dut inoiz bideiatu, baina gonbidatu baliate gustora, bai, edo garai batean emergentzi irterak era larrialdi irtera horiek asko baliatzen diren, orain gehiago ordaindu behar da, batzutan gehiago hori ordaintzen dut, bidei luzea balin bada, pixetan kentzako espazio gehiago eukitze alderatola, baina bai, autobusak, trenak, batzutan egia da, ez dakit, lodi, baina handi izatea horretan ere, badaudela pixkat diseinatuta, ez dakit, pertsona gorputz normatiboentzat ere, normalan gorputz txikientzat. Bai, baina hor ados diozuenarekin, ez? Baina nik uste dut, nazten nahi diala bidaiatzea garraio publikoarekin, niretzako hori da jutea. Hori da. Gero bidaiatzea beste gauza bat da niretzako. Bueno, kasu hortan, ez? Orduan, ziurranik hori aipatugunak, esaldi motz txamarra rapatu dugu, eta ez dakigu. Ja, testu ingurua zein den. Ziurranik ere horregatik, nik hasieran pentsa haudet, hori ez, zein portadio, egotea ez dakit, berdintzait. Bilbon, 60 kilokin edo 80ekin, baina, zioen gehi horregatik. Baina, ari naiz pentsatzen gehiago, garraio bidea ez da garrantzitsuena, ze oinez bidaiatu daiteke, oso plan hona izan daiteke, hasi santio bidea egiten, eta zoaz hostal batera, 60 zentimetroko ohe batera, 130 kilo pixatuta. Bueno, kaso horrere, badaude mugatxo batzuk. Aigia, txorroskillo. Bizikletaz bidaiatuko dugu. Bueno, bizikletan bidaiatzean, akaso kanpindendarekin eta zer horren moldatzen zara. Baino, baldin eta zure gorputzaren tamaina, bizikletarekin ere, bueno, moldatzeko ere arazoak izan ditzakezu. Ez dakit, egon daiteke horrez irakurketa gehiago edo ez dakit? Ados, bueno, hasieran esan deza txorakeria, baina igual ez da txorakeria. Begira. Bai, inigo, komentetu, bai. Hosteletako dorm horietan, ez? Kiston litera pila dauzkaten horietan. Hor ere, segun eta ze gorputzekin, nik altu izatearekin sentitu ditut arazoak, ezin oean kabitu. Nik adinarekin. Karo, nik ere uste hor mila gauza sartu daitezkela, ez? Adina, gurpilduna, ez dakit. Gero aipatzen ari gea, 2 aste, 3 aste junkaro hori, ekonomikoki alduena, azkenean gauza asko ere aipatu ez ditu. Kaso, pixkat bai labur biltzen du dena esateak bidaiatzea badela nahiko privilegiotik egiten dugu zerbait. Zalantzarik gabe. Beharrik gabeko bidai hori gainera, ez zuaz lanera, zuaz plazerrera, deskubritzera, bizitzea, burua irekitzea, eta usain berriak dastatzera, privilegiotik. Eta normalean, pertsona edo arraza zuriko pertsonak izan da, hemen gauden guztiak, izan gaitezke nire kasuan are privilegiatuago, gizon txuri izan da, askoz privilegiatuago, gizon zuri heterosexuala bazara akaso are privilegiatuago, baina horrekorrean lehen munduko esango dugu, ekonomia garatu xamar bateko, pertsona zuri, garen horretan, dena da oso privilegiotik. Ados, horrekin bai. Bai, ados. Oso ondo, azkena. Bidaiatzeak ez du arrazakeria sendatzen. Egia. Ze hau, bai, uste datorrela mito batetik, ez? Askotan esaten dela, ez? Bidaiatzen duzunean beste kulturak ezagutzen dituzu, eta orduan gero ez zara hain arrazista. Lehen nigok aipatu duna, ez? Piskat irakurtzearena, ez aitzun egiten, ez? Bai, mizkinarena aipatu dugun bezala. Esaldi horri gehituko nioke beti bat. Nola? Beti, ez du arrazakeria sendatzen, beti. Badaude, utziko jazue pixkate de auron abokatu izaten, badaude arrazakeria batzuk pixkate latenteagoak direnak eta oso kulturari lotutakoak. Adiez, gure gurasoak gu baino arrazistagoak dira orokorrean esango nuke. Ez? Belaunaldiak gora egina ala. Askotan, arrazista baino, badago horrez jakintasunaren eta beste arrazekin nahastu ez izanaren lehen kontaktu hori ez. Nik gogoan dut nire gurasoak etorri zirenean Marrokosera gurekin, nire bizitzako talde baten plan batean, autobus litera batean, 10 egun, nik ez nuke esango nire gurasoak lehenago arrazistak zirenik. Ez dut uste. Baina bai uste dut nire amak, eta galdetuko diot, baina uste dut, baietz, inoiz gaia batera dela, aldatu zuela bere ikuskera. Ez leno gorrotu zituelako edo arrazista zelako, baina akaso beste empatia batetik, beste goxotasun batetik ikusten zituelako, ez? Eta oso ondo hartatu zituztelako, eta pentsatu zelako jobanik baditut hemen aurriritzi batzuk, ez? Denok ditugunak, denok gara arrazistak nire horri batean, ez? Pixkat hori igual bai aldatzen duela, orduan, beti ez nuke esango, baina baldin eta predisponibilitatea zein den, jendearen jarrera zein den, akaso zerbait bai aldatzen duela, ez?
bai, beti ez. Izan daiteke hori da, beti Bai, ez. hori bai. Bai, bai, hori ere, nik uste ere bidaiatzea edo toki berri batea jundan pertsona horrek ere jun behar dula begiak zabal eta buruare zabalduta, ez? Batzuk hasten dira setun konparaketak egiten. Gurea, guren, bueno ez, guren ez, hemen gare, orduan, horre bai, bueno, laguntzen du, baina batzui ondik kontrako eragina eragiten dira, ez? Eta, bueno, oikin ez da oino jutek. Ez? Azkenean oik, etxen gatuko balia, hobe. Nik eratu naiz bueltaka esaldiarekin diolako ez duela arrazakeria sendatzen, arrazakeria gaixotasun batekin alderatuz, ez? Eta sendatu eta nintzen pentsatzen, tira, gaixotasuna da, gaixotasun bezala kontxeratu genezake, edo ze, eta horri bueltaka ematen ari nintzen. Ez daukat batere argi. Marketa sakona da, ez Bai, dakit nik bai, ere hor gaixotasun bai. baten, gauza bada gustoko ez dugun zerbait izatea, Bai, baina gaixotasuna izatea. nik uste dut ez dela, ze gaixotasuna da sendagai Sendagar. eta prozesu bat behar duen zerbait, eta arrazakerian norberak senda dezakeen zerbait dela. Baina, ez dakit, hori ere adikzioekin eta beste bat gaixotasunekin alderatuta, Bai. luze ez tabaidatzeko alitzateke. Oso filosofiko amaitzen nahi baina nik badaukat sekula esango ez gun esan dezakenik Bai, esan noski. dezaket. Bai. Nire iruditzen zait jendeak nekez esaten dula bidaiatzea jun balima da toki batea eta bueltan etortzen danen zen muza, ikiarri ondo ikiarri gezki pasada, igual kristona igual ditxarrain igual desastre, igual espero zituzten gauza guztik ez dituzte esan nahi dizut, baina nekez onartzen dugu gure ilusioa zen, edo gure hainbeste emozio jarri dugun bidai hortan gezki pasatu dugula esatea, ai Hori oraindik. orduan hori nekez onartzen dugu indikan, ze da alakon pixka bat, utxe egite moduko bat gure buruari edo gure ilusio horri, ez orduan, ze diozue? Guztiz ados. Badagoela mitifikazioaren, garai Gauza batean, askorekin eta honekin bai. aldatzen ari, baina ordunaldiarekin Hori ere xamar gertatzen nuen, den zerbait da, ez? matasunarekin ere. Eta eske bidaia batzuk mierda badira, hori gertatzen da. Baina nekez onartzen dira, mirda, bai. imaginatu, urte guztia ontzea hortako, ez, urte baita lehenago hasi zinen zuri bidaia prestatzen, dena antolatzen, eta lako baten, desastre bat izan da, ez esango desastre bat izan dela. Bada jendea prestatziaz gozatzen duela gehiago, prestakuntza bidaia bera, baina kasu horretan urtebete prestatzen pasaba duzu eta astebete izorratuta aritu dagoen zauden tokian zaudela, kaso gaitzerdi, ze urtebete pasatuzu gozatzen. Agurtzane belantzaran mila esker eta laizter arte. Zubedi, laizter arte. Eta gu bagoazte poliki-poliki azken ordukoaren bila, goizeko 11 oraintxe ditugu eta naiz irratiaren estudio zentraletara goaz, hain zuzen bertan dugulako Zurine Iglesias lankidea. Zurine, egunon, itxein segundu bat, Zurine, ointxe nahastutan nabil, orain bai, Zurine, egunon. Egunon guztioi, euskarafobia kasu argia gesibarren. Xurine Peñas, UPNeko alkateak esan du euskarazko jarduerek erdaldunak diskriminatu egiten dituztela. Pero yo creo que se discrimina a la gente que no puede ir a esa actividad que no sabe euskera. Es decir, me voy a explicar. La gente que va a las actividades que se hablan en euskera, no pueden ir los que saben castellano porque no las entienden. Pero la gente que va a las actividades que hacemos en castellano, pueden ir tanto los que van en euskera y los que van en castellano. Koalizio abertzaleak mozio bat eraman zuen bilkurara eta eskatu zuen azaltzeko euskarak zergatik izan zuen presentzia urria Eguberri giroan antolatutako ekitaldietan. Gaztelania programazioaren 170% betetzen zuen eta euskarak 130%. Xurine Peñas alkateak hizkuntza desoreka hori defendatu du, argudiatuta euskarazko jarduerak diskriminatzaileak direla. Haren hitzetan, erdaldunak ezin dira joan euskarazko jardueretara ulertzen ez dutelako eta euskaldunak berriz gaztelaniazko jardueretara joan daitezkela ulertzen dutelako. Bestalde, elkarri laguntza erakundeak ziurtatu du Asiron alkatea denetik inork ez duela kalean lo egin. Gobernuz kanpoko erakunde horrek etxerik gabeko pertsonen eskubidea defendatzen ditu Iruñan eta egiaztatu du udal zerbitzuetara lo egiteko leku bila joan diren pertsona guztiak
beste leku batera eraman dituzela. Aldaketa hori gertatu da Joseba Xiron alkate izan zen egun berean. Tere González, Elkarri Laguntzako zeramaileak esan du Iruñeko udalberriak abenduaren 28an bertan hartu zituela neurri horiek, zentsura mozioaren egun berean, hain zuzen ere. Gauero, kalean dauden pertsonak aterpetxe berrira hurbiltzen dira lo egiteko ohe baten bila. Kristina Ibarrolaren agintaldian, lo egiteko leku gehiago ez zegoenean, etxegabek azuten bezala moldatu behar ziren, horrek udal araudia ez betetzea suposatzen bazuen ere. Hori bai, abenduaren 28ko gauaz geroztik hori aldatu eginda. Gonzálezek adirazi du bat-batean aterpetxean 56 leku egotetik 60 zeudela, eta horrez gain 20 gazte ostatu batera eraman zituztela. Horrekin nahikoa izan zela esan du. Bestalde eta Iruñarekin jarraituz, Juan Jose Etxebarria Iruñeko udalera itzuliko da, UPNeko zinegotzi gisara, Clara García Baliñok dimisioa eman ostean. Arrazoi pertsonalak tarteko utzi du Kristina Ibarrolaren agintaldian zuen kargua, hain zuzen ere, kultura eta sustapen turistiko eta komertzialeko zinegotzia zen. Etxeberria, Enrique Maiarekin batera egon zen hirigintzako arduradun 2 legegintzaldiz, 2011tik 2015 eta 2019tik 2023. Tartean, Asiroren aurreko alkatetzan oposizioko protagonistetako bat izan zen. Esku hartze horietako batzuk biral bihurtu ziren sareetan, esaterako bidegorrien hedadura kritikatzeko egin zuena. Bestalde, ostiral honetatik astelehenera bitarte greba egingo dute Iberiako lurreko asistentziako langileek. Euskal aireportuetan iragina izango du lan uztea, gutxienez 58 hegaldi bertan bera gelituko dira. Iberiak berak emandako datuen arabera, gaur goizeko 7etan 117koa zen UGT, Comisiones Obreras USO eta enpresen arteko batzordea deitutako grebaren jarraipena. Hala ere, nabaritzen hasi dira esaterako Loiun zenbait hegaldiren atzerapena. Momentuz, gutxienez 58 hegaldi bertan bera gelditu dira. Loiun zehazki 18 hegaldi eten dituzte. Horietatik 9 Loiutik atera bar ziren eta besteak lur hartu behar zuten. Hondarribian bestalde 16 izan dira bertan bera gelditu direnak, erdia joanekoak eta erdia etorrikoak. Gripe eta COVID-19 kasuen gorakada eragina izaten ari da osasun zerbitzuetan, tentsioan dago Osakidetza eta asistentzia presioa handitzen ari da osasun bidean. Osakidetza tentsioan dagoela onartu dio ostegun honetan FRI Alfonso Gutierrez Basurtoko ospitaleko barne medikuntzako zerbitzu buruak. Aitortu du gripearen eta COVID-19aren intzientzien eraginez gainkargauneak izaten ari direla, baina ziurtatu du ez dagoela kolapsatuta. Osasun bidean berriz, Iruñeko Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko, Tuterako Reina Sofia Ospitaleko eta Lizarrako Garzia Orkoioen Ospitaleko larrialdi zerbitzuetan jakinarazi dute presio asistentziala asko handitzen ari dela. Bestalde, Nafarroan triaje sistema berria jarri da abian, 18 eta 40 urte bitarteko pazienteak, arnas sintoma arina dituztenak, arrisku faktorerik edo alarmadaturik ez dutenak, ospitalez kanpoko larrialdi zentroetara bideratuko dituzte. Bukatzeko nazioarteari begira, Estatu Islamiarrak bere gainartu du Irango lerketa bikoitza. Gutxienez 84 pertsona hil dituzte asteazken honetan Qasem Soleimaniren heriotzaren 4. urteurrenean. ISISek Telegrameko kanalean zabaldutako ohar batean adirazi du bikide kontzentrazio handi baterantz joan zirela Soleimaniren hilobitik gertu eta lehergailuak lerrarazi zituztela. Irango agintarien arabera gutxienez 84 pertsona hil dira eta 200 baino gehiago zauritu. Bestalde, errepidei dagokionez, istripua egon da orain dela ordu bete gutxi gora bera AP8an, Usurbilen, Irungo norantzan, eta jakin istripua amaituta dagoela eta autopilaketa gutxituz doazela. Eta bestalde, Erne, G1-631 errepidean, istripua egon baita ibilgailu baten iraulketa dela eta Azpeitian, txandakako zirkulazioa ezarri da, beraz Erneon G1-631 errepidean Azpeitian. Hori esek beraz gaurko boletin informatiboa eta 12etan gehiago. Oraintxe bigarren kafearen esku usten zaituztet. Eskerrik asko Zuin Iglesias, aurrera goaz eta dagoneko aurrera egiteko gurekin prest dugu nahi Elordi Hidalgo. Asma dezakezue segirotan ibiliko garen beraz.
she can be free. Get a shower, please. Status D, status D. You gotta see how to live. Yeah. Just know how to leave. I'm losing my stairs. Take it easy, follow, step by step, step by step. The game plays with us. We want you not to make a plan. We want you to feel empty, yeah. If you don't play, if you don't play. You gotta see how to leave it. You gotta see how to leave it. You gotta see how to leave it. Ba, esan da bezala, pitxi jouk taldearen nau giros kantuanekin agurtzen dugu Unai Elordi Hidalgo beti, eta gaur ere gurean da, beraz, urte berri hon, eta egunon, Unai. Urte berri hon, bai, eta egunon, de bai. Ondo bizizea? Bai, esan bai. Bueno, lanena hau, baina bai. Bai, bueno, gure lanean gabiltza, baina pozik, zoriontsu, hemen zure bisitarekin. Bueno, 2024 badator, esan genuen, atzo, Xabi Tolosarekin, onartuko genuela urte berri hon esatea, urtarri amaitu arte. Oso ondo. Bai. Eskan mugaren bajartzearen. Karo, bai. Batzuk esatzen, ez, baina igual, erregegunarekin nahiko eta. Baina gian beste pertsona bat ikustezu ez daki noiz, eta bai. Urtarria, esan dugu. Hementxe gure txatean, Gorka zoriontsu dio. Bale, kaixo zoriontsu, Elordiri esaten nio, kaixo zoriontsu. Unai Elordi zoriontsu dabil, eta 2024 ere zoriontsu dator, teknologiari dagozkion nobedarekin, wow, gauza mordoa dator, eta, bueno, pixkate 2024an ez dakit nobeda izango diren, edo referentzia izango diren, berrikuntza teknologiko batzukin dator Unai Elordi, ezta? Bai, egia esan, bueno, azken aldian albiste pila jaso ditugu, baina ikusten danez, oain urte bukaeran, dirudienez, aurrek geuspen batzuk ez egiten diez, teknologian esaten ze gauza berri aterako dien, eta, bueno, azkenen aurrek geuspenak dira, eta gehien bat, izango zen, baloratzea zer nolako benetako dien, espekulazioak dien, edo benetan aurrerapen horiek zerbaitetarako baliatuko diguten, ez? Bai, esatea zerbait? Ez, bueno, lista honetan, daukaten lista honetan, kuriosoen iruditzen zaitena da, taxi egalarien asuntua, ez? Taxi egalariak. Txinan ematen dunez badago, ulertzen dut, hiri bateako oso ondo etor daitekeela, trafiko kontuagatik, baina nik ez dakitena da, espazio aereoa horrela erabiltzea, horrelako gauzak egiteko, zenbaterainoko segurua izan daiteken espazioarean, eta gero ez den trafikoa gora ematea, ez? Eta soinu kontuak eta haindikan gehiago datuko ziren, eta adibidez ez dakit, Espaini Malaiara edo Gipuzkoara datuko bagenu, zuk ja berez hemen dron bat horren errez ezin dezu atera, eta azkenean jostaiutxo bada, pentsa helikoptero bat, azkenean helikoptero bat izaten jarraitzen du, ateratzea, ez? Bueno, pentsa, gaur egun ezin duzu hirigune batean jendearen gainean dron bat pilotatu. Hori da, lehenengo muga. Ezin duzu espazio aereo batean, alegia, ez dakit, Biarritzeko aeroportutik, ez dakite noraino, baino, igual, angelu edo aratago ezingo duzu egan egin, edo ez dakit muskizena kaso bai, baina mungian ez dakit dronarekin egan egin dezakezun, Bilboko aeroportuaren espazio aereoa, orain buruzari, naiz? Dron tamainoaren aldekoa dela, adibidez, hor bikonteken lan egiten deten tokin, badauka dron bat oso handia dena, eta badauka horrelako txip bat edo sensore bat nun egan egiten dezunen lehenengo gauza ertzaintzari abisatzen dio dron hori ateratzea dijo ala, dron horren tamainua oso handia da. Ikusten zute ez ostra, handia da. Bueno, diodanean ezin duzula egan egin, esan nahi dut ezin duzula egan egin AESari, ertzaintzari eta dagokien autoritatei abiso eman gabe euren baimena jaso, planifikazio bat egin behar da, kontrol dorrearekin harremanetan behar duzu, aeroportua jakiteko aizu hemen nabil eta etengabeko kontrola eta hori bai. Baina ezin duzuna da
igual jendeak dron munduan gertuago du, jostailuzko dron hauek, ez? Bueno, hor egun ikarra baizko jostailuzko drona daude, eta zure etxetik egan atera, eta atera diozu argazki bat pareko mendiari. Oso ondo. Drona. Bueno, Unai Elordi Hidalgok behin dron bat estrellatu zuen paretaten kontra, baina hori beste egun baterako. Bueno, nio zuk ere galdu dituzu dronak. Bai. Ez, baina dena zen, jostailuzkoa, legun eskutuan erregalatutako dron bat izan zen, gure limitea 20 eurotan dago, asik imaginatu zer nolako drona zen. Existitzen dira, 20 euroko dronak? Hartu nun, eta nire etxean ospatzen ari ginen, atera zuen leiotik, balkoitik, eta handiken 10 segundutara eraikinaren beste balkoi baten kontra estampatu zuen. Eta gero pila jo nintzen. Urrengo egunek. Marionaren etxearen kontra egin zuen Mariona. Bai. Bai, horregatik, dronen munduak, espazio aereoak konplexutasun ikaragarria du. Orduan, pentsatzea, Txinak dagoeneko baduela taxi egalari bat, ez dakit, akaso larrialdietarako, akaso beste egoera zehatzetarako erabiliteken zerbait da. Taxita ez da pixketa soziaten zerbait pribatua bezala, ez... Enpresa daukat eta hemendik aran joan nahi dut, ez? Uber ari da dagoeneko erregistratzen Uberfly horrelako markaren bat, ez? Pentsatzen dut. Hau da, ez? Umeak ginenean, esaten zigutenean nolako izango da etorkizuna, marrazki bizidunetan edo komikietan jetzondarrak, beti irudikatzen genuen etorkizuna egan egiten duten autoekin. Baino, helizerik gabekoak ziren, ez? Uste dut hola autoflotanteak, magnetikoki egan egiten zutenek edo, baina. Bai. Hau da, oktokoptero bat irudietan ikusten duguna, Txinara iritsi dena, oktokopteroa da, 8 helizez osatutako, aparailua, elkarbanatuko dut gure... Ikusten duguna, dio. Bai, nik ere esaten nuen. Ikusten duguna, gure entzulek ez dute ikusten. Barkatu, denoi bidali dizuet, Unaiek elkarbanatu nahi zuen, bai, hortan ari nintzen, hortxe dago, taxi egalaria, gure entzulek ez, baina ikusle zaretenok ikus dezakezu. Mierma moduko bada, ez? Bai, bueno, dron baten oso antzekoa da, bakarrik normalean dronek ez dutela ukitzen gainean espazio, ez? Bai, hori. Kabina hori, ze normalean txapalak dira, eta kamara zintzilika izaten dute. Egia da dron mota asko daudela, asko gutxiago egia da. Nekazaritzan erabiltzen diren dronek, akaso, ez da simaurra edo bestelako fertilizanteak banatzeko, edo plaga kontrolak egiteko, edo horrelako kontuak. Oiek, hauen oso antzekoak direla, hola, ez dakit, metro terdiko diametroa, o 2 metroko diametroari izan dezaketen tresna dira, eta erdien badaula traktore txikia bezala, ez? Olako espazio, majo xamar bat, ez pertsona bat osorik abitzeko modukoa, baina nahiko gertu esango nuke daudela, Sí, claro, gero de bai hor, dago beste kontu bat dela, ze energia kontsumo daukan, ze dronak izatez, faiatzen dutenen normalen baterian izaten da. Orduan, hainbeste pixu eman, ze azkenen gizakiak ematen naizea, eta normalean dronak ematen ditun pixuak izaten da. Kamera, edo daukan hardwarea barruan, ez? Eta jazta. Orduan, airean mantentzeko, ez da, 2 pertsona gutxien dezkun barko, Eta hor daukezun energia gastua, eta bidaiaren iraupena zenbatekoa dan, hori ere kontutan hartu barko zen. Orduan, ondo dago esatea taxi egalariak etorriko dela, baina, orain dikan badaude horrelako challenge tekniko batzuk, abordatzeko. Ez da batez ere bateriarekin dator, kotxe elektrikarekin gertatzen den bezala. Eta hor, beti, ez da bai da hori agertzen da, ez? Oso ondo, kotxe elektrikoak. Baina elektrizitate hori sortzen da, oraindik zentral termiko, nuklear eta bestelakoekin, energia berriztagarriek oso uneko txikia suposatzen dute, hor impactua oso da txikia, eta taxi egalarikin antzeko zerbait gertatuko da. Naizta esaten duten, azkenean Txina izango dela fabrikante handiena kotxe elektrikoena, egia da, oraindikan kotxe elektrikoaren bida iraupena esan genezake, edo autonomia, ez dela oso handia, eta zuk esaten dezuna, azkenen baterian asuntorekin eta nola gestionatu behar dezun, eta benetan merezi duen erostea, edo ez duen erostea. Baina horretaz gain, egia da, estudia asko iten diala de bai, nola jetzi dezaken, ez bakarrik bateria bera baizik eta kotxea nola izan daiteken efizientegoa energia gutxiago gastatzeko, ez? Bi ikuspuntu desberdin egongo zian. Orduan, merketu egingo dira horrekin, izango zen, existitzen diela algoritmo konkretu batzuk kotxeen konsumoa kontrolatzen dutenak, eta horrela, nolabait luzatu bizi iraupen hori, ez? Edo bide iraupen hori.
Bueno, batasiagalarina da horietako bat, datorren berrikuntza horietako bat, eta ikusi beharko dugu erronka hori ere, nola gainditzen dugun, gerora etorreko dira, ez dakit panel solarrak tasiegalari horietan, orain ikusten ari garen, ez dakit prototipo moduko hau, horrein ez dira ikusten panel solarri, baina egia dargazki ez dela ikaragarri ona, akaso hegalak ere izan daitezke, panel solarrak, espazio horretan aipatu dugun habitakulo moduko horretan ere akaso izan lezake, eta horrek zerbait lagunduko luke, energia hori ere, energia lortzeko modua, panel solarri dagokionez asko ari daldatzen, asko betzen, gero eta errendimendu hobea ematen dute, gutxiago berotzen dira, hor badago efizientziarako pauso bat, baina, oztakit, trastonek bateria oso ondia beharko du. Bai, nipentzen bai. Eski airen mantendu hartza. Eta gero, horrelakoetan ze gertatzen da. Aterako direla eta 5-6 urtetan denak egongo dila zaharkituak teknologia ikaragarri areagotu delako, eta bateria horiek guztiak non bai sartu behar direla. Hor da, torkutxaduraren arazo nagusi ez. Bai, eta, aberatxentzako izango abazpare esatet. Tira, baina tasiegalaria bakarrik ez, berrikuntzen artean baude asko eta asko, ez dakit unai zein izango den aipatuko dugun urrengoa. Nik esango nuke, eta espaldi ez dela hitzein da, blockchain mundua. Ez dakit konturatu zeaten, baina bai bitcoina eta bai Ethereuma batez ere beste repunte bat jasaten nahi da. Bere momentuan uste 2022an edo 21 bat bukaeran estrepitosamente ero izan, eta galdizitun ez dakite, 1,75 galduzun, berriro da repuntatzen, eta nik uste dela, adibina artifizialaren gaitasun honekin eta aurrerapen hauekin enpresa teknologikoak ere indarra hartzen nahi dira, eta egia da, hau nire irudipena bestik ez da, orain ia diru fisikoa ez da erabiltzen, eta nik ez dut esaten kriptodirua aurrera aterako danik, baizik eta diru digitala aurrera atzen jungo dala, nire ustez. Eta egia da Europak bai bere buruan badaukala, nolabait bere dirua nolabait digitalizatzeko, zure identidadi digitala eta berean zure diru digitala sartzeko, orduan korronte horrei bultzata izango zen, blockchainean asunto guztio igual posible izango zen diru hori teknologia hau erabiltzea, dezentralizatua izatea, eta gestio, ez dakit, nik uste zentralizatzen egon zen, baina bai ikusten dutela repunte bat egongo dela, zentzu horretan, eta notiziak ere aterako dira. Eta hoi, espaldi ez dela okitzen, baina beste bat zango nuke, eta asko entzunetena izan da, realidad aumentada, realidad virtual, metaverso rollo guztia, realidad mixta ditzen zaion noi, behin eta berriz mentzionatzen duten gauza bada, nahi oraindik ez dut ikusten bideojokoetatik kanpo, edo ez balin bada, ez dakite mantenimentuko kontuak egiteko, edo formazioko kontuak egiteko, edo gemelo digitalak egiteko. Baina egia da, metaverso oso isilik da, hola. Espaldi ustola izan. Egia da. Facebook ja dena dia ChatGPT. ChatGPT bat, Lambda, ez dakiz zer, Gemini, da izen bakoitzak. Eta orain merkatu... Lambda, dago? Bai, Lambda. Freelanda? Jera. Freelanda esango dute. Baina Lambda berez... Ez eta harrapatzen. Freelanda da Mikel Landa txirrindulariaren inguruan oso modan jarri zen traola, beste ziklista batzuentzat lana egitea behartu, eta bere zaleek eskatzen zutelako askatu Landa, eta utzi ze igual berak irabaziko luke giro hau, eta hortik Freelanda kontzeptua sortu zen, eta ziklismo argotean oso ohikoa da. Eta horrelako plataformak askotan askeak behar dutela edo ez da behatzen denean, pixka Freelanda kontzeptua etorri zait. Julen Goiko Etxarro egozo behar nuen hemen ondoan, txistea ziklismo argotean kokatzeko, baina, tira, azaldu dizuet, Bai, a ber, egia, eta ez nago oso sartuta, realidade virtualeko mundua, baina realidade mixtoa izango zen mundu erreala kombinatzea zuk ikusten dezun beste kristaltxo batekin proiektatuta, ez izatea, realidade aumentada izango zen kamera bat erabilita edo mobil bat erabilita zerbait ikustea zure inguruan, ez? Baina ez dakit gogoratzen zeaten 2014-15 eta zen Google Glasses. Bai. Eta horrek zioken horrelako optika txiki bat, nun ikuste zenun kristaletik
kanpoa irudiak ikusiten ditzazke Bai. virtualki, baina gero ikusten ari zinean zen errealitatea, ez? Ba, pixkate Son Gokun unitatek detektatzeko sistema bezala, ba, hoi. Eta bai ikusten dela, saiatzen nahi dela hoi ematen, ez? Ba, adibidez, polizian eta alako gozetan, ba, Txinan, eta kuriosidade bezala esatet, ba, ekizue jendea klasifikatu iten dutela, ez? Algoritmo, Naizta Europan debekatza dagoen, gogatu, eiak tatera zela, legida, eta hori ezin da egin, ezin da egin Europan. Bera Txinan bai. Eta gertatzen dana da, eta euskatela horrelako betaurreko batzuk, nun jendea rekin horrelako aurpegi ezagutza egiten duten, eta kalifikatu egiten duten zer nolako onak diren Txinaren ikuspegiagatik, ez? Eta orain ikusi dudan aplikazio bakarra gutxienez, hori da, baina egia da, ba, bueno, ikusten dizkiotela bere erabilerak. Espero dut pixkat tortzea, ze bere garaian ikustet asko divertitu ginela horrelako, ba, ez dakit notizia berrik ikusten, eta batez ere Facebookek egiten zuen espekulazio guztiagatik eta zertan geratu den, ez? Begira, badugu inguruan pertsona bat sortu zuena enpresa bat betaurreko errealitateara egotuko betaurrekoena, eta joaten da zar-egoitza helduekin betaurreko horiek probatzera, ba, egoiliarrei esateko, ba, ez dakit, norbaitek esan dezake, ba, begira nik, ez dakit, ni berez La Manga del Mar Menorrekoa naiz, baina 70ko hamarkadan Tolosara etorri nintzen bizitzera, eta haren falta somatzen dut, eta orduan betaurrekotan jartzen diote. La Manga? Ba, la Manga, eta orduan handik paseatu dezake. Eta horrelako, etaz gogoratzen izenean, beti pentsatzen dut nola batzuetan ez, eta azoi guztiarekin demonizatzen dugun teknologia, baina gero horrelakoak entzuten ditut, eta adiskidetu egiten naiz teknologiarekin. Eta positiboa, eta esango nuke, adibenda artifizialak berak lagunduko duela eszenak realistagok izaten eta azkarrago sortu ahal izaten, ez? Eta zuk esaten dezun nahi, azkenen, nola erabiltzen dezun teknologia superimportantea. Bai, esan. Ez hori beti nola hori, ez? Nola erabili gero hau guztia. Ni ere pixkat ba naiz, olakoak entzute ditudanean ikusatet, baina nola iritsiko gaurtara. Eta gero oraingoa kontatezu eta esatezu. Bueno, hortan behintzatez lagundu du eta lagundu dezake, baina da nola hori, ez? Garrantzitsua. Bi gauza desberdin izango zen. Bat, metaversaren munduan sortzen den burbuia hori, ez? Posibilitate ez hitz egiten aizeanen, eta gero ikusten dezunen realidadea aplikatu hori, eta ze onura egin diezaioken pertsona batzui, ba, ezakit, mobilidade aurriko jendeari, edo ez dakit, ba, igual, hela dauken pertsona batek, mugitu ezin denak, baina oso kostiente denak, eta begiekin kontrolatu dezakenak ordenagailu bat, ba, agian bizi dezake, ez, azkenean gizakiak emoziongatik mugitzen gara, berdaz? Bueno, ba, posibilidade bat da, eta oso ondo etortzen den gauza da, orduan, bai, txalo bat, ez dakit, zure laguna ezin da, baina, txalo bat. Gobiatuko dugu? Bai. Baizuait. Zautzen dugu? Nik bai? Niguk? Bai. Ba, gonbidatuko dugu. Oso ondo, ez dakit berrikuntza asko datoz, Elordi blockchainari buruz aritu gara, eta xiegalarien artean, asko guzatu zaite kontzeptu bat hemen dala, konputazio kuantikoa. Gaitasun konputazionalaren urrengo pausa, konputazio kuantikoa. Duela urte batzuk... Hori gustatzen zaizkio horrelako hitzak ikastea Elordirekin, gero afarietan beste laguntaldeekin botatzen ditu horrelako esaldiak eta geratzen da. Hori da, baina beste laguntaldeekin, zen ere kuadriarekin Elordi bertan nola dagoen, ezin dutela biliz. Eta gainera, denako oso listo dien ere kuadrian, ez da izan bat ingeniero, sasi pentsalari, informatiko, eta denetari daukagu, orduan, konputazio kuantikoa esaten badin badut dena bidea geratuko zaizkitola, eta ikzesatek. Baina beste talde batzutan bai. Planetari lagundu dia zaio, Zia, hain erabiltzen dagien sistema konputatzeko oso inefizientea da, eta konputazio kuantikoak ekarriko lukeena izango zen, zeroak eta batak aldi berean ejekutatu alizatea, eta askoz azkarrago egingo lituzke gauzak, askoz energia gutxiago kontsumituta. Orduan, bai oso interesgarria izan daiteke, zentuetan. Alare oraindik, hitz egiten da hitz horretaz, baino ez da ikusten. Zan nahi dute, ez zaigu iritsi, gure egunerokotasunean desberdintzeko zer dauken Mac normal batek eukiko dula ARM arkitektura basiko bat, ez dakit, 2008-tik rediseinatu gabe dagoena, ez super optimoa da, baino, adibidez, gaitasun konputazionala behar dezunen, ordenagailu asko jarri behar dituzu, horrek eragiten du azkenean,
pila bat produzitu behar dezula, kutsadura pila bat iten dezula, azkenean bateria dauzkate, konputazio kuantikoarekin prozesu pila eta aldi berean iteko gaitasun gehiago izango zenun, da orduan oso erakargarria da, baina aldi berean oraindik ez diot ikusten, da gogoa daukat, benetan ikusteko aplikazio hori nola ikusiko den. Da jarriko izuet irudi bat. Gustatuko litzaiake ikustea, konputazio kuantiko erabiliz, ChatGPTek nola funtzionatzen duen. Toma. Iepa. Ziorain kriston energia gastu hauke. Konputazioa. ChatGPT jarri bat formulako ordenagailu batean. Hori da. Ze ikusteko, benetan, zenbat energia gutxiago gastatuko genuen. Ikusi dut, ari dela, konputazio kuantiko hau garatzen, bereziki IMB. IBM o IBM izango da, nik uste. IBM da, ez da? IMB jartzen du, IBM izango da. IBM ordenagailu marka etzegoen pixkatola galduta, edo oso goi mailako lanetan egon da, ze. Garai batean, hori da, ordenagailu arruntetan oso potentea zan, eta... Baina oso enpresa potentea. Bai, baina egunerokotik oso desagertuta dago, ez? Ez dut uste inguruan asko dituzuenik lagun asko IBM ordenagailu batekin. Ez, hori egia, kontua da, zerbitzari profesionalak eta potenteak, eta batez ere, gehien lantzen duena IBM izaten da fiabilitatea. Azkenean, bankuetako transakzioa gestionatzeko eta hori, bankuan transakzio baten operazioa erreza da, baina operazio asko aldi berean inbar balin badituzu eta transakzio bat bidetik galtze balin bada, posali hau. Orduan hori ezin da gertatu. Eta orduan, bai, horretan zentratzen da asko, orduan konputazio munduan oso aurrera dago, baina ez ditu gauza nobedosoak ateratzen, ez dira gure egunerokotasunean eguiko dituen portatil horiek behintzat. Ondo, ez da egitzen luza dezakegun nahi elordirekin ez, hemen asko dago, baina laizera horrela egin bargo dugu. Hemen ikusi dut errealitate aumentatu eta virtuala edo, ez da egite. Horre badatorez, Apple Vision Pro edo pixkat zinea betaurrekoetan ikusi, baina zinea beste modu batera ikusteko. Betiko kontu hori, baina badirudi noizbait badatorrela eta badatorrela sendo edo nahi dutela sendo ekarri. Beste esperientzia bat bilatze izango zen azkenean, ez? Emozioiek oraindikan areagotzea, egoatzen naiz, orain dela 2 urte honitzenen Donostia Startup Challenge-en, justo zinemaldia zegoen momentun, ikusten egon ginela goatzen naiz, uste zure bai bazeu dela hoiena. Bai, hain nintzen bai. Itzeiten nola bideoei buruz ez highlightsak eta nola ateratzen zituzten eta jendeak pelikulak batera ikusten egotea eta komentatzean ikustet, hortik dijoala bidea, nolabait, leno zure lagunekin zure etxean 4 pertsonak orain digo baratzen nola inigokin gure lokalera jute ginen da ite genuen pelikulen gaua eta hitzeiten dela eta gero hitzeiten gelditzen ginela nik uste hoi bilatzen saiatzen dela baino zure etxetik eta mugitu behar izan gabe eta zure urruneko lagun hoiekin egin ahal izateko, ez? Edo denbora gutxi daukazunez, desplazamenduan denbora ez galtzeagatik, inguru hori sortzeko. Horre, abantaiak eta desabantaiak. Abantaia, ez duzu gure kasuan bezala lokalzikin batera joan behar eta antzegoen tabako kiratxaura pairatu behar. Ez horrintasunak, brutu izaudela, pesarkadak ezin dira man, beste oztasun badago. Baina, egia da, urdu xamar bizinen jendearen zat, borrelako kedada virtual loiek egin, eta edo peli bat elkarrekin, edo partido bat elkarrekin ikustearen, edo horrelako gauzak, edo, ez dakit, Goya sarien entrega zure Madrileko eta Amsterdameko lagun batekin ikusi elizatea. Bai, nik uste horrek beti abantaia hori baditula, baina nik egia da beti eskertzen detela zeukitu alizatea, edo ez dakit, pertsonari begietara begirat, bai, toki berdinean egotea. Etorri zait burura, irudi bat, plan bat egiterakoan ez, etxe batean elkartu, hori, Goya sariak ikustea edo. Eta, ez dakit zergatik, etorri zaian, zanahoria tira batzuk eta humusa. Bueno, hori elkarrekin partekatu, plater beretik, ez, azenariak hartu. Zergatik azenariak eta humusa. Ez dakit hori jainu. Ez juteko inor koronavirusakin, bestela... Bueno, hori ere badator, Samsung eta Huawei badirudi botako dutela euren proposamena 2024ean zehar, pixat Apple edo aurre egiteko, eta hor sortuko da dantza. Huawei esaten da? Boa, ez dakit, ni Huawei esaten. Ez dakit, baina nik, YouTube esaten unoi. Vale, nik bai. Ez zan zuzentzeko, zan jakiteko nola esaten den, ze zaukat idei. Nola esan ez ezuk inigo? Nik Huawei, baina... nik Huawei esako nukera. Huawei.
Baina asko gustatu Ez que zaite. gero, ez dakit inoiz prestatzen izan, baina ingles, modelo anglosajoian hitz egiten duen pertsona batei, esati doztu dago programazio lenguai bat izen daula Java, ez? Eta gu Java esaten dugu, eta sonatzeko super ondo. Ezin dizin imaginatu, ze deskojonoa sartzen zaion olako jendei Java ez dezulako esaten. Mira. Eta guk esateko Java J gogor horrekin. Bai, Eta- bueno, Wi-Fi bezala. Huawei. Bai? Googleko laxe dio. Huawei. Osando. Bai, bikoitza HA edo Huawei, pixkat, Huawei, aukera horiek ematen ditu. Naiz eta aukerare badago lehenengo H horri alako frikatibo oso suabe bate aplikatzeko, ola jota oso goxua bezala. Bueno, ordura ez ginen. Ez, orduan ondo egiten dugu. Bai. Baina joa ez. Huawei. Baina, berez, Hori esaten dugu. Hello bezala, ez txinoa H hori. marka ez da. Bai. Osea, berez, nola, txinoak tonalidade dauken seguramente gora eta bera, edo olako... Ja, igual Huawei edo Bai. euskalo, ez? Osea, esan markoa era batea ulertzeko benetan nola dela, eta ez beste hitz bat, ez? Bai. Eta azkenik, eta ja honekin bukatzegatik, robotika aurreratua, ez, nola eramango den aurrera, ze orain arte, gure etxean dauden robotak rumbak izaten dira, edo bombilla, ez, adimendu horiek, ez, eta bai ikusten dela, da hola aurrerapen interesgarria human-robot interaction horrekin, ez, nola interaktuatuko dut robot horrekin, eta hori dijoa oso asoziatuta ere, ez dakit jende oso heldua dena, edo beste pertsonekin hitzen izateko, robotekin nola komunikatu algaren, ez, eta kasualidadea, badauket ezagun bat, bere garaian batera lan ingenunak, Oiermez izena una, eta Berkeleiko Unibertsitatean, justo hori ikertzen ari dena, eta, bai, gauza interesgarriak ateratzen ari dira, eta, posible da, robotaren gauz ezaiena kontutan hartuta artikulazioen mugimendua, eta nola agindu horiek jaso, era naturalean den, hortan garatzen ari da, eta, bai, bastante gauza interesanteak egiten ari da, bai. Eta nola imaginatzen dezuen hori, ez? Robot batekin interaktuatu izala eta normalizatzea bizitza hori. Ez oso zaila iten zait. Niri esan burual leku ilunetara joaten zait oso azkar, azkeneko egunetan Twitterren ere bastante ikusaldi eduki dutu bideo batek, emakume itxurako robot bat lau hankatara eta gizon bat robotari ipurdian zaplastekoak ematen eta orduan beti, bezakit, robotekin interakzio hori, behintzat gizaki itxurako robotekin interakzio hori beti... Atzeraka, ez? Bai, ez dakit, urduri jartzen hau horrek. Baina egia da, robot guztiak ez direla horrela. Gero nik etxean... Boston Dynamicseko robota, imaginatzen, normalen. Hori, gero nik daukat... Rumba. Sebastian dela nere... Sebastian dela nere txiko xurgatzaia, eta robota da hori, eta oso ondo eramaten gara elkarrekin, beraz. Adibidez Gabonetan aipatzen dira, ez bakarri dagoen jendearentzat, eta etxean konpainia egiteko modukoak. Nik noiek etorri zaizki burura, eta hoiek jatorragoak irudikatzen ditun. Harreman jatorragoan. Ez, robotak dira jatorrak. Ez direna jatorrak, gu. Baina, egia da, ere bai, mundua oso irikita daola, eta gauza berrik etorriko dela, eta normalizatzea zaila izango dela, ze bain dela gutxi entzuten un notizio bat esaten dela pertsona batek nahi zula eskondu horrelako ChatGPT estiloko sistema batekin. Ze esatezun, itezula beak eskate ziona. Claro. Taulakoik ez du aurkitu bizitza realean, ez? Ez que, ezakit, momentu batetan paragura sartzen zaiz. Bai, normal. Ez dakit egun orain iritsiko da, ez? Baina bai, dituzu gauza batzuk, igual erokeri batzuk iruditzen zaizkigu, baina ez dakit, batutan iruditzen zait bihotza asko aportu behar digutela, ez? Horrelako sistemetan konfiatu alizateko, ze jendeak asko isinisten ditu horrelako gauzak eta kontu zilu jargea, eta behin da berriz zango eten gauza da, igual asko errepikatuko nahez, baina kontu zilu hobe. Zer, galdu indetezalia? Ez, esaten duna, bihotza asko apurtu behar digutela, gu konturatzeko, gian, arriskutsua izan daitekeela, ez? Badibidez bain, mobiarekin eta gazteekin dagoen konflikto hori, ez? Burruka hori orain etorri da, baina mobiak 2010an etorri ziren, orduan. Bai, nik uste... Kontuarekin ibili behar dugula. Hori da esaldia pixel geratu zaizuna, ez dutela ondo entzun. Bai, kontuarekin ibili behar dugula, eta beti ere beharko duela, ez? Gizatiarra den kontrol bat, eta eztabaida espazio bat, eta nolako, check and balance moduko bat, guzti honi alako mugak jartzeko, eta
Eta, bueno, esaterako, ez dakit oin ez da baian sartu nahi, robotak izan behar duen robot sexuala edo, ez? Marka, akaso horrek prostituzioa desegitea balin badakar, ez dakit, erdibideko arazo izango da, ez dakit. Ez, baina, gero ingo dituena da, jarrera hoiek mugatu beharrean, ez? Osea, jarrerak erreproduzitzen badituzu, azkenean, arazoak hor jarraitzen du, eta gero jarrera horriek beste, egunerokotasuneko harremanetan bikoizten dira, beraz. Goizeko 11:36 minutu, bagoaz aurrera Unai Elordi Hidalgo agurtuta. Unai, mila esker, eta laiztera arte. Bai, zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Momentua da kontatzeko gure urrengo gonbidatuak Mikel Urdangarin bat egin duela. Disko bat egin du? Ez, egin dezake. Gure kafe utxeko artista gehienek badaukate hola artista poliedriko jarrera hori, hainbat esparrutan aritzeko, aktore, dantzari, abeslari, disiplina anitzetan aritzen dira, eta nik ez da Laura Penagosek bere buruan baute daukan disko bat egitea, baina kontua da gurera zetorrela Laura, eta idatzi digula, ibilgailua izorratu zaiola, kotxe izorratu zaiola, eta garabiaren zaizegoela, eta etzela iristeko gai, eta pentsatu, ara, Mikel Urdangarin igoza, bera pasatzaion. Baina, gero etorri zen, eta Laura ere etorriko da. Gaur ez dio denbora mango, baina etorriko da zuela sai. Eta Lucy Spraganen kantu honekin eta The Danglesen kantu honekin Why Don't We Start From Here, Oiana Maritorenak genbe kontatuko digu, ze proposamen gutxi dauzkagun arte eszeniko idagokionez, egun hauetarako, egia da, gaur ostirala, bihar erregeak datoz, larun bata, gauza gutxi, baina egia da gauza politak datozela, eta eurei helduko diegula. Hoxe. Egia da Gabonetan, ez, beti hartzen dutela arte eszenikoek kutsu bat aurrei zuzendutako ikuskizunena, ez? Emanaldiak herrietan, antzoki ezberdinetan, frontoietan, leku askotan, magia asko ere egoten da, baina egia da helduontzako akaso gauza gutxixio edo eskaintzen dela. Baina datorren astetik aurrera dagoeneko estreinaldi berriak izango ditugu eta ziur agendak beste modu batera beteko direla. Eta asteburu honetarako oso gutxi topatu dut eta topatu dudana dantza eta gainera baleta. Gaur errege magoak batetik bestera ibiliko direnez, uste dut horrek geldiarazi egin duela dena, baina biharko badaukagu proposamen bat Bilboko Euskalduna Jauregian arratsaldeko 7:00. Bertan, Beltxargaren antzira balet ikuskizuna eskainiko du San Petersburgoko baletak. Eta iganderako berriz, ikuskizun bera, baina bertsio ezberdinetan. Alde batetik kraskagailua, Getxoko musike barrin, atxaldeko 6:00 eskainiko da, eta hau, Getxoko bost dantza konpainiek elkarrekin egindako lan bada. Eta beste hau ere intxaur euskagailua denak edo bi hauek behintzat historia berean oinarritutako lanak dira, hau Santurtziko Serantes kulturgunean atxaldeko 7:00 ikusgai egongo da eta Kubatik etorriko da. Kamagüeiko baletak eskainiko du eta balet honek 50 urte baino gehiago ditu eta badakizuen bezala Kuban baletak ere beti izan du garrantzi handia, oso maila honeko baletak egon dira, beraz ziur igandean gozatzeko aukera eskainiko diotela bertaratzen direnei. Eta iaz, Gabon inguruan, intxaur auskailuaren edo kraskagailuaren inguruan pixka bat komentatu genuen, eta aipatu genuen hau dela bereziki Gabonetan eskaintzen den balet ikuskizuna, bertan kontatzen den historiak, Gabonekin, edo ilusioarekin eta harremana duelako. Hori iaz egin genuenez, eta gaur Beltxargaren antzira aipatu dugunez, gaur informazio pixkatxo bat ekarri dut Beltxargaren antzirari buruz. Obra hau Moskuko Bolshoi antzokiaren enkargu bat izan zen eta bere estreinaldia 1867an izan zen. 1815an Piotr Ilich Tchaikovskik ipuina alemaniar batean oinarritutako balet bat sortzeko enkargua jaso zuen. Eta hau izan zen Tchaikovskik sortu zuen
lehen baleta. Batzuek esaten dute arrakasta berehala lortu zuela lan honek, eta beste batzuek esaten dute berriz bera hil ondoren askotan artistekin gertatzen den bezala hasi zela obra hau maixulan bihurtzen. Eta pixkatxo bat entzungo dugu kokatzeko. Lehen koreografia Marius Petipa eta Lev Ivanovek sortu zuten, eta 1877an estreinatu zenetik munduan zehar konpainia askok eraman dute beraien errepertorioan. Historiari buruz hainbat gauza komentatzen dira eta aipamen txikitxo batzuk egingo ditugu. Historiak engainu, traizio eta heriotz istorio bat kontatzen du. Odette printzesa da protagonista eta Bond Rothbard maltzurrak Odette beltxarga bihurtzen du. Odettekin maitemindu egingo da Siegfriedo printzea eta bera izango da sorginkeria hori beltxarga izatetik beltxarga izateari utz diezaioken sorginkeria puskatu dezaken bakarra. Eta lortu egingo du beraien arteko maitasunari esker Odette berriz ere printzesa izango delako. Eta orduan Von Rothbardek mendeku bezala edo laku horretan dauden beltxarga guztiei sorginkeria bat egingo die. Gaiztua. Bai. Hau guztia esaten da kondaira alemaniar batetik datorrela. Baina beste batzuek diote Tchaikovskik bere bizitzako sekretu batzuk edo bere bizitzan ere oinarritu zuela lan hau. Eta autobiografizatu zuela pixka bat. Hori da aipatzen dutena. Baina, hau guztia ez dugu segurazki ziurtasun osoz jakingo. Berak, Tchaikovski homosexuala zen eta garai hartan debekatua zegoen. Eta bera emakume batekin ezkondu zen. Baina, bere homosexualtasun hori ezkutua mantendu arren, bere ilobarekin maiteminduta omen zegoen eta historia hori omendu oinarri Tchaikovskik sortutakoa. Bere iloba? Iloba. Oi, ama, familiakoa. Bai, familiakoa. Hori da esaten dena, baina euskalo ere askotan zema gauza esaten diren, zer den egia, zerrez, orain ere zer esan dezakegu, ez? Bera, ez dago gure artean. Ezin galdetu. Ezin galdetu, zertzen egia eta zerrez. Eta, dakiguna da, lan eder bat sortu zuela, Tchaikovskik, beltxargaren antzira lan honekin. Euskaraz askotan zisne hitza beltxargarekin, zaila da beltxargarekin lotzea, baina euskaraz beltxarga esango genuke, eta berak sortu zuen musika honi mugimendu ederrak sortu zizkiotela balletek, eta jarraitzen duela munduan zehar ere, dantzan. Doinu ederra hauek, orain gehiago dakizu, aipatutako beltxargaren antzira lanaren inguruan, eta berriz ere esango dizuegu, beltxargaren antzira Bilboko Euskalduna Jauregian izango duzuela bihar, larunbata arratsaldeko 7:00 San Petersburgoko baletaren emanaldia, eta igandean berriz baduzuela bai kraskagailua edo intxarro auskailua, Getxoko musike barrin arratsaldeko 6:00, Getxoko 5 dantza konpainiak elkarrekin sortutako lana, eta intxaurro auskailua Santurtziko Serantes Kulturgunean arratsaldeko 7:00. Kamaueiko baleta, Kubako baleta, duela menderdi baino gehiago sortutakoa, antxe izango da Santurtziko Serantesen. Hauexek dozkazuen planak, baina guke atzokoari edo azken egunetakoari begirare jarri behar dugu segituan, zego juri ez izarandiak ekarriko digu, Izaroren kursalgo, atzoko 2. dataren, edo birak egin duen 3. dataren kronika.
ederra da, Leningrad Sinfoni Orkestrak jotako Tchaikovskiren lan zoragarria. Baina guk aurrera egin behar dugu, esan da bezala, 14 minutu eguerdiko amaietarako, naiz erratian zarete, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nahi beste libururen atzean eskuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horrezaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ondo lertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizut nola ez. Atzo kursalera nintzen eta mendi bat igo nuen. Bai. Eta mendia igo nuen eta gogorra izan zen mendiaren igoera, baina gero pixkanaka gailurrera iritsi eta jeisten maldan bera nindoala, disfrutatzeko aukera ere izan nuen eta baita hausnartzeko ere eta arnasa lasai asko hartzeko. Nik uste dut 2024 ontatik aurrera, goi mendiaz hitz egiten dugunean, Edurne pasaban Juanito Iartzabal, Alex Txikon eta Izar Andres aipatu beharko ditugula. Biako lioz bete, maitatzea beste zerbait da bide batez. Urteak pasaditut zuri begira, eragin zenidan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria. Eta krisi horren arira, Izarok album kontzeptual bat sortu du, 0 de enero izenekoa, urtarriaren 2an birari hasiera eman zion Bilboko Euskalduna jauregian, eta eren egun eta atzo Donostiako Kursal jauregian egon zen, 3 datetan sarrera guztiak agortuta, jendeak bazuen gogoa, Izaro ikustekoa, 2023an prentxatik, oholtzetatik eta pixka bat foko publikotik aldendu egintzen, eta zain egon gara eta pazientziarekin hartu dugu etenaldi itxo hori, baina orain bueltatu da eta nola bueltatu gainera haze indarrarekin. Ez dakit nondik hasi kontatzen atzoko kontzertua. Hasieratik? Bale, oso ondo. Ez hori izaten da, ez kontzertu baten lehen konpasak, lehen agerraldia, lehen argi zeta, lehen guzti hori, ez? Lehen segunduak nola gertatzen diren, horrek badu pixu handia, ez? Gero gauza asko gerta daitezke, baina ez lehenengo, hortik hasiko nuko bintzat. 7:30 hasiko gara orduan, 7:30 abietu zen kontzertua, eta Inigok dien bezala lehenengo segundu horiek garrantzia balin badaukate, nik uste dut labur bildu dezakegula Izaroren 0 de enero proiektu berri hau segundu horietan. Eseri ginen, kursala esan bezala beteta, sarrera guztiak agortuta, argiak itzalita eta somatzen genuen eszenatokian mendi itxuri moduko bat. Eskaira batzuk eta egurrezko mendi bat, eta sumatzen genuen norbait zegoela mendiaren gailurrean makurtuta. Publikoari bizkarra eman da. Eta bapatean ahotsa entzun genuen eta bapatean entzun genuen 0. Diskoa aurreratzeko Izarok da argitaratuta zeukan 30 segunduko abesti hau. Eta argiak piztu ziren, eta ikusi genuen Izaro, uzkurtzen, pixka bat besoak luzatzen, berokiarekin, kea zegoen, hotza irudikatzeko, ez dakit hori nola egiten den, baina bueno. Izotzaren lurrunaren antzeko efektu bat. Hori da, eta izoztu egin ginen, baina
abesten hasi zen, eta berotu egin ginen denok, eta baita bera ere, 30 segundo hauek pasatakoan, berokia kendu, han agertu zen Nerea Andres Izaroren aizpa kontzertuetan ibiltzen dena beraiekin lanean, eta korrika ikutuan beltzez jantzita horrela ninja bat bezala agertu, berokia eraman zuen beste mikrofono bat eman zion, eta Izaro hasi zen iparraldera abesten, diskoan bezala, uste dut diskoan ere bigarren abestia dela iparraldera, eta hau abesten hasi zen, eta gu guztiok baita ere. Bizitza oso bat eraikita, tokatu denaren gainean, urteak aurrerantza doazte, ez dakit joan nahi dudan. Eta ari hasi zen mugitzen, eszenatokitik bere arropa berezi horrekin autu bat egin du honetan estetika askoz gehiago lantzeko, aurrekoetan ere bazuen, ez? Bandak arropa eskuz margotutako jantziak zituen, akuarela modukoak, berak ere belodromoan ikusi genuen soineko laranja handi batekin, eta bazuen, baina oraingoan estetika are landuagoa da, eta han agertu zen horrela txuriz jantzita zilarrezko galtza batzuekin, eta han ikusi genuen banda, grisez jantzita, bere banda berak Izarok ere aipatu zuen kontzertuan infinituraino joango zela bandakide hauekin, eta zoragarriak zirela, eta aurkeztu zituen, eta ez dakienarentzat, Izarorekin bandan aritzen dira Garazi Esnaola Balerdi teklatuetan, Julen Barandiaran txiki bajoan eta kontrabajoan, eta kontrabajoan, Iker Lauroa Alonso denetan, gitarra guztietan, gauza asko egiten, eta Makin Arbelaitz baterian. Ez dakit Makinen bigarren izena. Baterian eta ez dakit gero... Perkusioetan, bai. Perkusioetan, gero... Kajoia, kongak... Hori da. Bestelako instrumentuak ere jo zituela. Hori da. Garazi Balerdi gitarrarekin ere ikusi genuen, hor set akustikoan, ez da? Ikusi genuen nik dena Instagrametik ikusi dut, orainik ez da aukera izan kontzertua bizitzeko zuzenean, baina bai, hola... Horrela ikusi genuen banda, pozik... Musikari gonbidaturik egon zen? Edo banda bera zen? Banda bera zen, ez zen musikari gonbidaturik. Beste gira batzuetan izan direlako igual, Los Quartet, edo Xabi Severio, edo... Bai, kasu honetan ez, agian birak aurrera egin izango ditu, atzoko kontzertuan ez. Eta abestu zuen, dantzan jarri gintuen, eta orduan iritsi zen agurtzeko momentua, eta agurtu zen Donostia, eta kontatu zigun, ze Izaro bada pixka bat oversharingaren erregina, ez? Eta kontatzen ditu gauza ugari atzo adibidez, ezin zuela bizkarra eman publikoari, beldurra zuelako ipurtia ikusiko zitzaiola, galtzak berriak zirelako, eta etzekielako transparenteak ziren ala ez, eta beldurtuta, baina kontatu zigun, pozik zegoela, kontatu zigun aurreko gunean botaka aritu zela, urduritasunak direla, eta kafea hartu zuela, eta oian abadakizu, Izarok ere ez duela kaferik hartzen guk bezala, eta bida, kafea hartu zuen, eta azkenan botaka ibili zela kontatu zigun, baina dantzatu zuen, eta momentu lehenengo une goxoa bizi izan genuen momentu hortan esango nuke, pianoa atera zuten estenatokira, pianoak ere estetika berdinean, bloke txuri baten antzera, pianoa atera, argiak, argi borobil bat zegoenan, Izarok berak piztu zuen eta pianoa jotzen hasi zen, ez dakitzen bat denbora daramadan hemen abestia jotzen hasi zen, bera bakarrik dena iunpetan, baina estribilloa iritsi zenean, argiak piztu eta antzauden bandakide guztiak topera jotzen. Eramena kursal erotuta. Aitortu behar dut, diskoan hauek Jokin Pinatxok egiten dituela, Janus Lester dela, entzuten ari garen Janus Lester dela, baina Janus etzegoela atzo kontzertuan, eta Iker eta Garazi aritu zirela horietan, eta zoragarri, eta orduan kontatu zigun Izarok pixka bat
kontzeptua, ez? Askok bagenekien entzunda genukan, elkarrizketetan kontatu izan du, diskoan beran ere atzeko aldean abestien setlista agertzen denean mendi bat dago irudikatuta, abesti bakoitza ze puntutan dagoen, ez? Batzuek igoera dira, beste batzuek ia jaitsiera, beste batzuk gailurra, baina orduan kontatu zuen pixka bat hori ez, berak nola azkeneko urtetan bizi izan duen ezin egon eta depresio eta kontu hauek, nola mendi batean irudikatu zituen eta nola mendia ikusi zuenean esan zuela, mendia ikusten ari naizenez igo egin beharko dut. Eta nola igotzen hasi zen, eta kontatu zigun igoera hori berezia zela berarentzat eta elektronika kutsua zuela, orain arte ez bezala oso izaro beste kolore batzuetan entzun izan dugu orain arte, baina disko honetan isa eta besteak edo kanpamento base bezalako kantuekin beste elektronika kutsu hori iritsi eta orduan iritsi zen mendiko igoera hori eta berarekin hasi ginen mendia igotzen eta nekatu ginen ikusita nola dantza egiten zuen eta nola bi dantzari zoragarri gonbidatu zituen eszenatokira eta hiruren artean nola dantza egiten zuten eta zergatik nekatu ginen angelu guztietatik ikusi genuelako dantza. Egin du hemen beste apostu bat multikamera kontuarekin, realizazioan ez dakit noraritu zen baino zoragarria izan zen, hainbat kamera zeuden, batzuk sabaian, beste batzuk parean, gero izaro bera ere mugikorrarekin aritu zen, eta pantaila erraldoi bat zegoen atzean. Orduan guk ikuste genuen batzuetan izarok bere mugikorrarekin bere burua grabatzen zuela plano hori, baino gora begiratzen zuenean, pintxatzen zuten gorako kamera, eta orduan ikusten genuen goratik, zenitala, eta gero bera begiratu eta publikora abesten zuenean, frontala ikusten genuen, eta dena ikusten zen pantailan. Zegit noraritu zen, hori oso zaila da. Hemen aritzen gara batzuetan baita gonbidatuak pintxatu kendu gora, eta atzokoa multikamera hori, zoragarria. Eta nekatuta iritsi ginen gaiurrera, Llévatelo, aléjalo. Llévatelo, aléjalo. Eta gaiurrera iritsi ostean, horrek gaiurrak badu paisaiaz gozatzeko aukera ematen duela eta izaro kontatu zigun, behin eta berriz aipatzen duela azkeneko urteak gogorrak izan direla, baina azkeneko urteak gauza onak ere izan dituzte. Limoiek gauza on asko eman dizkiote izarori eta kontatu zigun nola, agian guero hartu ginen disko honetan badagoela besti bat limoi ondo izana duena, desberdinena dena eta igual ez duela diskoak duen kolorea, baina sartu egin nahi zuela aitortza egiteko izan den izar hori, ezta? Naiz eta berak aipatzen duen hori, gogorrak izan direla azkeneko urteak, gauza politak gertatu dira eta atzera begiratzean gauza honekin ere geratu behar dugula eta naiz eta gogorra izan, hortxe abestu zigun Limoiondo eta agian ezagutzen dugun izarotik gertuen zegoen bertsioa entzun genuen Limoiondorekin eta bandarekin. Eta horrela pixkanaka lasaitzen joan zen giroa. Benetan mendi baten igoera bizi izan genuen, setlista nola zegoen aukeratuta, azkeneko abestiak lasaienak izan ziren, orduan arnasa hartzeko beste parada bat izan genuen, eta pixkanaka Limoiondorekin, El mundo no es un buen lugar, todas las horas que quedan horiekin, lasaitzen joan ginen, bederatziak, eta bukatu arte, kontzertua bukatu arte, denak lasai, goxo. Bukatzeko orduare guri iritsi zaigu, Jana Maritorenak enbe datorren astera arte, Goiuri Zeizarandi astelenera arte, eta zuei entzule plazer baduzue, astelenean hemen txizango gara, goizeko 10:05, gozatu asteburua, jo! Keep calm and bigarren kafea.